Fletch balon klasikoa dago jokoan goizeko 11:00 hasita Ardenetako trilogia. Joantzen igandean abiatu zen. Amstel Gold Race klasikoarekin. Datorren igandean Lies handiaren ordua izango da eta tartean Fletch balon golturreko lasterketa. Muñoan goian amaiera duen golturreko klasiko bakarra eta 200 kilometroko ibilbide egiteko, iaz bezalaxe, negu giroa, giro umela, euria eta temperatura ere, 12 gradu ingurukoa, beraz, berokonturik bat erez. Lan erdiak orantxe egingo dituzte, iesaldi badugu, iesaldian 6 lagun dira, jazarpenean 2, horra 6 segundura agerizaigo erreferentzia, jazarpenean 1 isako 2 lagun dira, Debernes eta Legnesun eta pelotuaren atzerapena minutu eta 45 segundo inguruko hementxe. Ia aurrekoak begibistan dituztela, Debernes eta Andreas Legnesun. Muñoz laster dira, oraintxe sartuko direia zirkuito honi 3 itzuli eman behar dizkiote, eta zirkuito honetan Eref eta Xeraf Muñoak igotzeaz gainera, uiko Muño ezaguna izango dute, 3 pasa behar dute, uiko Muñotik, hirugarrenean pasa beharrik ez dute, ailegatu egingo baitira, hor txamaituko da, esan bezala golturrean egun bakarreko probetan Muñoan goian amaiera duen klasiko bakarra da, Fletch balon, 89. ekitaldia dago jokoan eta partaidetza da. Azpimarratu beharrekoa, partaidetzan, horbaitira, buru-buruan Pogačar eta Evenepoel joan zen igandean Amstelen lehia gogorra izan zuten, Eskimoseren ustekabeko presentziarekin, azken kilometroetan, eta Eskimoseren presentzia gainera, etzen badaezpadako izan irabazi egin baitzuen, Danimarkarrak, Pogačar eta Evenepoel esprinean menderatuta. Alfonso Arroyo, arratsaldeon, ongi etorri. Alanekarri, Fermin. Iaz giro txarra, gogoan izango duzeuk ere zenolako giro makurra izan zuten klasiko egiteko euri egun guztian eta hotza, irudiak eta alako xeak izan genituen esaterako, Alfonso. Joantzen igandean irabazi zuen Eskilmose hemen dardar batean hipotermia jota eraman zuten besotan hartuta. Irudi hori utzi zuen egunak, besteak beste irudi hori utzi zuen. Bai, iazko amenetan gogorra izan zen, iazko ekitaldia, aurtengoare, euri kontua ditugu, euri kontua, bustitik doa eguna, eta zorionez, hotz handigirik ez du egiten, 11 gradu egiten ditu, eta, zantzu horretan, bustitik egin barko dute eguna, busti egin da, blai egin da ziklistek, eta zuga ipatu duzu moduan, iazko irudia Eskilmoseren izan zen, hipotermiak jota balazterketa utzi behar izan zuen, eta talde hau unoixa izan zen, talde bakarra oso osorik ailegatu zena, helmugara, uiko Ormara, eta gaur ere protagonista izan nahi du, unoixak hor ditu hor tartean, iezaldiaren pelotoiaren artean, bi ordezkari, Legnesun da Debernes, eta hor momentu batetik bestera, aurrekoekin, iezaldikuekin bat egingo dute bi norvegiarrek. 174 lagun abiatu dira, irteeran baja bat izan da, Fischer Black, Red Bulleko gizona ez da irten eta behin hasita, Urienstant, talde honetako Urienstantek, utzi du lasterketa buruarekin bat egitera doaz, unoixako bilagunak, aurrean Guilhelmi, Smith, Desal, Paco eta Debert dira. Eguneko iesaldian, esan bezala, 6 elkartu dira eta 6kotearekin oraintxe elkartuko da unoixako bikotea eta pelotoaren atzerapena, minutu eta 45 segundo ingurukoa. Pelotoi buruan, Alfonso, jada batzuk ikusi ditugu, 3 talde ordezkari banarekin, pelotoiak giratuz, azaldu zaigu eta honen bestez, aipatu ditugu, zein diren besteak beste hemen eta ez da harritzeko azaldu diren talde horiek hor ikustea. Eta lasterketa hasiera-hasieratik hor dira pelotoi buruan, bai Lidl Trek, bai Sudal Quick Step, baita UAE ere, hor bakoitzak gizon bat jarri du lanean, Sudal Quick Stepek Peter Sherry, Lidlek Jacopo Mosca eta UAEk Estake Langen,
eta batez ere aipatzeko da Lidelek hasieratik erantzukizuna hartu dela pelotoian, klasikoa hasi denetik, eta badu hor esperantzaren bat, bi esperantza baditu bederen, gaur irabazteko bata Amstelen gailendu zena, Eskiel Mose, badaki lasterketan podiumara igotzea zeren, eta bestetik Tibonez, ez dute baztertzen gaztearekin gaur uiko horman gailentzea, baina ikusiko dugu nira buruz gaurko amaiera txinparta handiko ziklistentzat da, kilometro bateko igoera da, oso gogorra, eta hor nik uste dena alde duena Pogačar dela. Urteko kilometro luzena esaten dute pelotoian, Alfontxo? Bai. Uiko muinonetan izaten duten kilometro hori dela, urteko kilometrorik luzena. Lasterketa birabazitako batzuk badira, 5 balagun badira, lasterketa birabazitakoak, naiz eta gaur egun euren izenak ez diren, lehen bezain ozen entzuten esaterako, Alaphilippena, Alfontxo, Alaphilippe garai batean oso ondo hartu zion neurria lasterketa honi, gainera hemen Hortzar Maiota soinan zuela irabazi zuen. Behin Alaphilippe 2008 batean denera 3 garaipen ditu Fresh Ballonen Alaphilippek, esan bezala partaiden artean da Alaphilippe, zer esanik ez, Tadej Pogačar aipatu dugu, iazko garailea ere hemen da, Hirschi bera ere hemen da, esan behar da Tudor Alfontxo aurreneko zari dela parte hartzen, Fresh Ballonen. Iaz Euskal Teleuskadi izan zen, gonbidatuetako bat, Euskal Teleuskadi eta bestea Total Energy, ez bata ez bestea ez daude, eta aldiz, sandakoa aurrenekoz, Alaphilippen eta Hirschiren Tudor Suitzar, Alfontxo. Bai, Alaphilippek 3 flexe irabazi ditu, bazirudien momenturen batean Valverderen marka berdinko zuela, baina ematen du ez duela horrelakorik lortuko. Valverdek 5 aldiz irabazi du Flesh Ballon hau, gehien irabazi duena da Alejandro Valverde, eta egia esan urteen poderioz bera egin du bai Julian Alaphilippek txinparta hori, garai bateko txinparta hori galdu du frantziarrak, eta ez dut uste gaur, garaipenaren leian egon daitekeenik, ikusita denboraldia nola daraman gainera, Alaphilippek ikusi genuen Amstelen ere nola josuen erasoa, eta Pogačarrek Pogačar beraren gana heldu zen, eta berehala utzi zuen atzean Alaphilippe, itzulian ere ikusi dugu, eta ez dut uste gaur, onenen pari biliko denik Alaphilippe, Fermin. Ez zait iruditzen, joan zen igandean geratu zen bezala geratuta, ez zait iruditzen. Gaur azken muino horretan, joan zen igandean, garaipenaren jokoan ibili ziren hoien aurretik izango deni Julian Alaphilippe. 8 lagun, iesaldian, elkarlanean ondo ari dira konpontzen. Hemen esan dugu, Ineos ziklista gazte batekin da, Arten Smith, estatu batuarrarekin, Tobias Foss, gerora elkartu da, iesaldira, hor Simon Guilhelmi, arkeakoa Estanar, Robert Estanar, australiarra, barengoa, Frederik de Bernes eta Ernest Legnesun, orain elkartu berri dira, lasterketa burura, Seriel de Sal, eta Tom Paco. Paco Euskal Herriko itzulian ikusi genuen, Pakok abiatu horretik, baldez duz esan duen Alfontxo, ibilbidea, gaurko ibilbidea, begiak itxita ere, egingo lukela, hemen inguruko baita, Tom Paco, Intermarxeko mutila. Bentxe, taldetxoa, minutu eta 40 segundo pasatxoko aldea Euripean, 12 gradu eta lasterketa erditik aurrera edo azken ordu bete bustita egitea bada, beste Alfontxo, irteeratik ia Euripean ibiltzea da, eta temperatura honekin, eta orantxe ja aurreneko muinora gerturatzen ari dira, Côte d'Eref dute, esan bezala 3 aldiz pasako dira, orain sartu diren inguru honetatik. Eta ez harritu Fermin, datozen kilometrotan ziklista askok ez badute lasterketa guztan, eguraldi honekin Fermin. Nola zirukitu baten sartu diren, hotelak eta autobusak horre inguruan izango dira, uiko horma pasata gero, Fermin, eta bat baina goiago nik uste bizikletatik jaitsiko dela. Aipatu bara hor, uno izan, de Bersners, iesaldian doan da, aurten Tirreno Adriatiko 5. saioa irabazi du, eta zustean harrapatu zuen
Pelotoia edo favorituen den pelotoia. Horre Manderpool ere zaitu zen Norvegiara harrapatzen, baina ez du hartu zituen uno isakoak, Oilarren multzoa ez du hartu zuen, eta garaipen handia lortu zuen, Debersnesek. Bai jauna, eta bestea, Andreas Legneson, Andaluziako bueltan, zuzenean eskaini genuen lasterketan, iesaldietan protagonista izan zen, iesaldi onak egin zituen. Andreas Legnesunek ibilbide gogorrean nabarmendu zen iesaldietan indartsuna izan zen. Tobias Foss, hau ere ezaguna da, Alfontxo. Bai. Erlojupeko munduko txapeldun ohia, Tobias Foss. Bai. Garai honetan iaz irabazi zuen, Alfontxo. Alpetako turrean, Fermin, lehen etapa irabazi zuen, eta sasoi honetan ondo moldatzen den, ondo aritzen den ziklista da, Norvegiarra. Orain beste zeregin batzutan aritzen da, iesaletan sartzen da, Ineseko ziklista, baina hori falta zaio, gaur egun. Errematatzea, iaz lortu zuen Alpetako turrean irabaztea, baina hori falta zaio, berari. Alpetako turra jokoan da, hirugarren etapari dira egiten, eta itxura batean Marko Frigok eskura doka, etapa garaipena, kilometro asko dena matzera lasterketa buruan bakarrik, Israelgo italiarrak eta orain jaitxera bat beste egitzaio geratzen, ia helmugara ailegatzeko. Eroria izan da, Fermin. Pelotoien herrialdean Red Bulleko bat erori da. Eta zorionez, Estoa izan dute atzetik ziren denek, Jonas Koch. Pelotoi bururare gerturatzen ikusi ditugu Q86koak. Orain atzerago gelditu dira, baina ikusi egin behar Pitcockek nola erantzuten duen gaur, Fermin. Bai, Pitcockek eta Pitcock bezalaxe, Lenin Martinez, gaurroneko parteetza du, Alfontxo. Van Etveltek, Van Hilsek, iaz podiumen izan zen, Gili hemen da, Romain Gregoire hemen da, eta Euskaldunak ere aipatu behar ditu, ez dira asko, 3, baina bi garaipenaren jokoan ibiltzeko modukoak, Pello Bilbao eta Alex Aramburu. Beste Azparren da, Xabier Mikel. Azparren Pitcocken mesedetara ibili beharko da. Bai, Azparren egin beharra, ikusten izango da. Eta ia, Alex Aramuruk aukerek baduen horra aurrean sartzeko, pedalkolpe onarekin iritsi delako, Freixo honetara, Euskal Herriko itzulen erakutsi du, sasoian dela, eta ia, nola erantzuten duen gaur, ezkiotarrak. Jontzen igandean aurrean izan zen Alex Aramburu, laugarren bukatu zuen. Alex Aramburu, Ganstel, minut erdira gerturatu da, Sudal, Ebenepolen talde alegia, Sudal pelotoi buruan eta bere gurpilean UAE, Pogatxarren morroiak erne, Pogatxar bera, hortzar, maiotarekin, hortxe, ikus liteke ondo kokatuta Ebenepol bera ere bai, oso erne, elkarren inguruan ari dira lasterketa egiten Pogatxar eta Ebenepol. Bai, Fermin, nabarmentzekoa da Ebenepolen itzulera, Hau bere hirugarren lasterketa eguna da, lehen egunean Brabanteko gezia irabazi zuen, Van Aerten aurrean, bigarren lasterketa eguna Amstela izan zuen, hor garaipenaren lehian izan zen, Pogatxar harrapatzea lortu zuen, sekulako erakustaldia eman zuen, eta azkenean podiumera igo zen. Eta gaur, hirugarren eguna du, eta esan du, zerbait presatuta badutela taldean, Pogatxarri aurre egiteko, eta nik uste, aurre egin nahi baldin badiote, helmugatik urrun segitu beharko dutela, segitu beharko direla. Alex Aramburu izan du jontzen igandean anzten laugarren Brabantse Pilsen. Izan zen laugarren anzten. Alex jontzen igandekoa etzun bukatu, Alex Aramburok. Beno, aurreneko igoera bukatu du lasterketa buruak, orantxe ari da, gaina harrapatzen, pelotuia ere, ieslariak hurrengo igoera Xerabeko izango dute. Xerabekoa gainean dago. 8 kilometro barro izango dute Xerabekoa. Eta uiko Muñora zuzenduko dira jarraian eta hurrengo igoera egingo dute uiko Muñoan. Denera 3 aldiz igo behar dute gaur. Iaz lautan igo zuten.
uiko muño ezaguna. Eta Pelotoian den muñorik ezagunena izango da, uikoa. Eta zenbat aize jaten duen Domen Novakek. Ueko ziglistak, eta Peter Sherrick ere, Batez ere gaur Peter Sherrick aize dezente jandu, buruan kilometro asko egin ditu, pelotoi buruan. Eta hor ikusi dugu aurreko postutan, pelotoiren aurreko postutan ondoko batuta Renko Evenepoel. Esan dugu, Pogačarren inguruan dabilela Renko Evenepoel. Abiatu direnetik eta Lidl trekekoak ere Erne Eskilmose hor ikusten da. Eskilmose eta Tibonez lehen pelotoen atzealdean, baina orain ja ikusten da aurreratu dela. Taldekiren inguruan dela. Tibonez bere aurreneko partaidetzan gainan da pelotoia. Minutu eta 18 segundora. Pelotoi honetan, 50 lagun debutariak dira lasterketa honetan aurreneko ari dira fletx balon klasiko egiten. Eta hor, dudari gabe, debutarien artean, Tibonez aipatu dugu, Leni Martinez aipatu dugu, Leni Martinez aurten Paris-Nitzan aldapagora etapa bat irabazita da, Teiretik jetxi berri da, Leni Martinez, beraz, garaieran egin duen kontzentrazioak ze emaitza izaten duen ikusiko dugu. Zalantza handiak izaten baitira, jetxi berritan lehiatu ondoren batzuk ondo modulatzen dira, beste batzu berriz ez. Debutariak Alfonso, Blackmore ere aipatu behar dugu. Bai. Blackmore agerraldi politak egiten ari da. Blackmore egiaz 23 urtepeko Liège-Bastogne Liège irabazi zuen. Eta urten Brabanteko bezian hor izan da aurrean Evenepoelekin eta Wout van Aertekin. Azkenean ezin izan zen jarraitu, baina maila paregabe eman zuen Israeleko ziklista britainiarrak. Beste debutari bat ere bada, debutari ezagun bat, Hatherley, Jaiko taldekoa, ezaguna bereziki Parisen Joko Olimpikoetan brontze irabazi zuelako, mendibizikletan. Hatherley, esan dugu, 50 dira debutariak eta nik uste ezagunenak hau izango direla. Tibonez, Blackmore, Leni Martinez eta aipatu berri dugun Hatherley. Eta pelotoi honetan aurten garaipen gehien lortu duten ziklistak. Pogačar eta Bokelan dira bakoitzak bosna lortu ditu eta aipatzeko Bokelan iaz podiumera igo zela Frantziarra arkeako ziklista. Eta arkearen inguruan esan behar, bere Emmanuel Hubert managerrak esan zuela, momentuz datorren urterako ez daukala babeslerik eta ziklistek askatasuna dutela talderen bat aurkitzeko. Zai ikusten baitu, babesle bat aurkitzea datorren urterako eta horrela baldin bada, desagertu egingo dela egitura. Arkea. Luze pelotoia. LF-ko muñoa atzean utzi eta Xerabeko muñoaren bila. Muño ezagunak Xeraf esaterako iaz Iurietik kanpora utzi zuten lanetan ziren, errepidea konpontzen ari ziren eta Xeraf kanpoan utzita, Alfonso iaz uin beste igoera bat gehiago sartu zuten, denera 4 igoera egin dituzten iaz uiko muñora. Bai, eta aurten azken itzuli horretan uira gerturatu aurretik, helmugatik gertu sartu dute berriz Xeraf. Eta horrek saltza pixka bat emango dio gaurko amairari. Metan muino laburrak dira, baina gogorrak, luzena 2 kilometrokoa da, baina uiko horma, oso horma bere izenak dena esaten du, batez bestekoa ia 10 dauka kilometroak, eta ere feresta, edo Xeraf ere ez da atzean geratzen, luzera berdina dauka, Xerafek, uikin alderatuta, kilometro eta 3 metro, eta batez bestekoa 8,1. Eta ikusten denez, aldeak ez du gora egiten 2 minutura ez da iritsi momentu batean ere, eta hor kontrolpean darama, pelotoiak tartea, minutu eta 4 inguru, darama aurreko multzoak.
Eta hemen galdera, Alfontxo galdera da, jende asko egiten ari dena, gaur Pogačar mugituko dute da, azken igoerari ekin aurretik nabarmenduko ote da, Tadej Pogačar. Nik ez dut uste, Fermin, gainera entzun da, Mauro Janetik astean esan duena, Janetik esan du, ez daukala beharrik, hain urrutetik mugitzeko Tadej Pogačarrek. Eta nik uste igandean ikusi genuena ikusita, eta ailegaera nolako den ikusita amaiera, dena alde daukala horre esloveniarrak, uiko horma bertan, gailentzeko. Bere txinparta atera eta gailentzeko. Nik uste muñoan sartuta, buruz-buruko lehian, Evenepoel gehiago izan behar lukela Pogačarrak. Orain arte ala izan da. Eguna behar da. Hala moduzko eguna baldin badoka, edozer gauza izan liteke, baina ikusita bakoitzak era honetako probetan eta etapetan esaterako itzulietan eta amaiera gogorretan ze maila manduen bakoitzak, nik uste Pogačarrak Evenepoelen aurretik dukela. Eta nik uste norbait mugitu behar baldin bada, Evenepoel izango dela, Fermin. Badaki aurrez-arre ez daukala uiko horman gora zereginik nire ustez, Fermin, eta lehenago mugituko dela Remco Evenepoel. Evenepoel eta Pogačar beste guztien baimenarekin. Beste guztien baimenarekin diogu, mundu guztiak bi izen horiek dauzkalako azpimarratuta, mundu guztiak begiak bi hoiengan dituerako hiltzatuta gaur, eta joan zen igandean emandako ikuskizunaren ondoren, ea gaur. Ze eskaintzen duen bakoitzak, gaur eta bestea datorren igandeko izango da, Alfontxo. Lies handia, Lies zaharra, 260 kilometroko saioa daukate, hemen 200 kilometro inguruko proba izaten da, flexen, baina gura hundia da. Gainera, eurek aipatu dute, helburu nagusia igandekoa dela, Lies, bai Evenepoelek, bai Pogačarrek hori aipatu dute. Eta benetan, norgehiaukari polita egongo da. Eta ikusi egin behar, nola erantzuten duen Pogačarrek. Arantza bat izango du, esloveniarrak, Paris-Roubaix ezin izan duzuen Van der Poel garaitu, Amstelen Eskielmose ezin izan zuen aspiratu, eta horre arantzatxo bat izango du bai Tadej Pogačarrek. Pogačarrek esan behar dugu, aurten 5 klasiko egin dituela, eta denetan amaitu duela podiumean. Estrade eta Flandria irabazi zituen, zuga aipatu dituzu, Paris-Roubaix eta Amstel, bietan bigarren eta bestea, temporatik horrenko monumentu izan zuen, eta 3. izan zen Tadej Pogačar. Zenbakia dira gero, klasiko eta podiumerik jetxi gabe. Egin ditu 5, ikaragarria da. Beno, minutu eta 20 segundo pasatxo lasterketa buruarentzat. 8 lagun lasterketa buruan. Eta UAE eta Soudal. Bereziki bi talde hauek orain. Lidl trekekoak izan dira hor tarte batean. Hauekin nahastuta pelotoi buruan, baina Lidl trekekoak izkutatu dira. Urpota hoan duela. Munduko txapelduna. Orain horren hemen munduko txapeldunaren maiotarekin Julian Alaphilippek irabazi zuen Fletch Ballon eta Alaphilippe ikusi dugulen irudietan ezkerraldetik azaldu da Tudorreko frantziarra. Laster dira Xeraben, laster hasiko da lasterketa burua Xerabeko muñoa igotzen. Eta aipatu dugu Lideren Eskielmos eta Nes izango direla buruak, eta lehen kilometro batzuk lehenago Tibonez pelotoiaren atzekaldean ikusi dugu, eta ez da genik seinale ona den, horra ainatzen ikustea, talde aurrean ez egoela, ez da git. Bai, aipatu dut, Alfontxo, aipatu dut. Tibonez ikusi dugula, baina ikusi atzealden ikusi dugu, egia da, artean
pelotera 6 samartzi joala, baina seinale ona ez da. Ez bada izan autora gerturatzeko, ez da hori Tibon Nesi dagokion kokapena pelotoian. Eta Movistarrekoak ere ikusten dira, Movistarrek Enric Mas du hemen. Red Bulle dauka, talde polita baita, Alfontxo? Oso polita, talde polita dauka, bai. Zazpiko polita pilatu du, esan dugu Fischer Black ez da latera, baina hor dira Van Gils, iaz podiumera egon zena, Roger Adrià, Alexander Hayek, Jonas Koch, Daniel Felipe Martínez eta Gianni Moscon. Horre beraien apustua Van Gils izango da, baina kontuz Roger Adriarekin ere. Minut erdirekin, bi bitartean, ieslariak 8 lagun lasterketa buruan euripean. Eguna daramate euripean. Eta 12 gradu eta bustita iruditzen zait, Alfontxo. Batera gorputzaldi gozo ez dutela izango, Inondik inora, Fermin. Hemen zirak eta jantzita, geri da jendea. Eta askok autobuserako bidea hartuko du, Bai, eta bestalde esan dugu, datorren igandean Liexa handia dute. Eta ura da, asko eta askorentzat ura da helburu handia. Eta gaur, Ramozko gorputzaile izan da, ez da harritzekoa. Lasterketa usteko autua egitea. Hor, aipatu berri duzun, Jonas Koch. Hemen ieslariak. Eta nabarmentzekoa da, Ineosek aurten duen jarrera aldaketa, Fermin. Oso oldarkor ari dira, badakite, Ollarren aurrean zailakotera irabaztea do. Nabarmentzea, eta orduan beste modu batera mugitzen ari dira aurten. Iesaldeetan eta presentzia gehiago izaten ari dira. Eta horren lekuko, hor lasterketa buruan Doazen Smith eta Tobias Foss. Bueno, Alfontxo, esan du golpetako turrean Frigok garaipen eskura zuela eta alaxe izan da. Marco Frigok irabazi du. 78 kilometro egin ditu bakarrik lasterketa buruan Israelko italiarrak. Horra, Marco Frigo, Italiako giroan azaldu biden gizona, azken urteotan protagonista izan da Italiako giroan, bereziki iesaldietan, itxura batean, Alfontxo, Italiako giro ari da gerturatzen eta Frigo ere ari da bere gorputzaldia doitzen. Bai, sasonuntan ondo aritzen ziklista da, giroaren sasoi honetan, eta garaipen honek konfiantza emango dio Dario Frigori, giroan, agerraldiak ere egin ditu, eta beti talde polita eraman izan du girora Israelek, Horre nabarmendu zen, dura urte batzuk Derek G, Kanadako ziklista, eta ekitaldi horretan bere berri eman zuen Dario Frigok, Marco Frigok. Marco Frigo, Dario Frigo ezagutu duen. Ezagutu duen, Ez dute zer ikusirik. Marco Frigok eta Dario Frigok, legia ez dira familia ertikoak. Marco Frigok etapa, Alpetako turreko 3. eta saikapen nagusien aldaketarik ez da. Michael Storer, Australiarra ageri da. Aurreneko tokian atzo bakarrik helmuga hartuta. Etapa eta maiota kateatu zituen. Pako geratzen. Hemen Pako. Inguruan ezagutzen ditu, baina... Bai. Ez da eski ezagutzea, Alfontxo, ondo ibiltzeko. Lagundu egiten du, indarra kudeatzen lagundu egiten du, baina motorra utxi baldin badago. Bihurgune guztiak, errez guztiak ezagutzea, alperrik da. Sufritzeko dago, sartu da berriz ere. Xerabeko igoera gogor honetan. Itxura polita ematen ari da, Ineoseko Smith estatu batu harra 21 urteko gaztea, Fermin. Aurten iaz debutatu zen Ineosekin, ez da moduan, eta aurten lehen denboraldia. Axion taldetik pastatzen hau, ez? Bai.
Eta mutil garaia da, Metro eta lau, tamaika. Luze da, Eta xera bengora pelotoia ere. Pelotoia norengoz bakea. Hortzadarra Erne baita Renko Benepol bere ezkerraldean. Munduko txapelduna eta olimpar txapelduna. Txapeldun olimpikoa eta munduko txapelduna. Egun guztia elkarren ondoan, irteran ere ikusi ditugu, elkarri bostekoa eman diote, sinadura kontroletik pasaberritan egin dute topo eta egun hona ematearekin batera bosteko luzatu eta elkarri zorte hona opatuta dira. Hoxe da, aipatu dugun estatu batuar gaztea, Smith. Baitu, estatu batuar gazte hona gaur Ineosek. Magnus Sheffield, Andrew August eta Motiliao Smith. Zebenan, bere ibilera jostariarekin bizikleta gainean, irudietan ezkerraldean. Ikusarekin bat nekatu egiten da, Fermin. Mugimendu horrekin. Hemen Iazko garailea, Stephen Williams. Iazko garailea, bai. Abiat horretik izan du, ez dagoela Iaz bezain ondo aurten. Iaz demoraldi oso nagin zuen. Batez ere lehen zatia, Deunan derri irabazi zuen, gero Freixo Alon, baina aurten ez dio ekin hain ondo, urteari. Eta Sudal, bitalde. Bai, markaketa estua. Bi lider garbi eta bitalde nabarmen pelotoi buruan. Eta gaur ze gonbidatu izaten duten, nahi genuke. Nahi genuke, Fermin. Nahi genuke hor bakarren bazterrak entreatzeko bada ere. Bai, horren adibide, igandeko Amstel izan zen, Fermin. Horra agertu zen Ebenepul, gero Eskielmose, eta benetan lasterketa zoragarria ikusteko parada izan genuen. Eta hori, falta mota izan dugu askotan, Horako nagustasun zapaltzailea dagoenean, batek irabazten duenean, ederra izaten da, baina ez da emoziorik izaten. Eta askotan lasterkete hori falta mota izan dute. Ez lasterketa zen bada eta irekiago, orduan eta ikusgarriago. Ikusgarriak dira, Benepolek eta Pogačarrek egiten dituztenak ikusgarriak dira, zen norako mugimenduak, zen norako iesaldi aleginak, zen norako erasoak eta kontraerasoak ikusgarriak dira, baina garaipenaren jokoan zenbat eta jende gehiago izan aukerekin, lasterketak esango nuke irabazi egiten duela. Minutura gerturatzen ari da pelotoia. Beno, xerabekoa bota dute, laster dira uin. Kontxo? Bai. Laster, une batetik bestera ikusiko dugu lasterketa buruan den zortzikoa ui herrira gerturatzen eta horreneko igoeran, hementxe. Zortzi lagunak. Eta Guai eta Sudalen landari esker, apurka bada ere, tartea jaisten ari da. Eta sokaztu nahi larregi luzatzerik. Hori bai, begia garren eduki garritu, Alfontxo naiz eta ia 80 kilometro falta diren, esan duguna, Pogačar eta Benepol tartean egon da. Gutxien... Bai, gaur egun gutxien uste denean... Jotzen dute hauek, bai. Adibidez, munduko txapelketan nok esan behar zigun, 1 kilometroen faltan jo behar zuela Pogačarrek. 1 kilometro falta zirela, eta nola iraun. Eta ez pentsa, 3 minutuko zuluarekin ibili zenik, Bai. Jazarpenen Ebenepol. Eta soka tenkatuta, eta segi, eta karagarri izan zen, bai. Eta joan zen igandeko ere oso polita. Oso polita, bai. Oso polita izan zen. Ederra.
batez ere Benepulek egin zuen. Egin zuena, ordekan egin zuena. Ikaragarria. Eta hor ordekan, momenturen batean, Pogatxarrek saltaz zuen bat izan zuen gurpila harrapatzeko, Ez, zoragarri izan zen, joan zen igandekoa, eta gaur dugu. Bigarren atala, joan zen igandean hasi zuten festaren bigarren atala, hemen nahi genuke. Bai, hori Oraingoz, biak, hemen dira euren taldeak aurrean jarrita, Renko Benepul eta Tadej Pogačar. Eskimose bera oso erne dabil, eta Tibonez lehen hortzen, orain ez dakit horri izango den. Eta begira nola doan luze-luze eginda, sartzen ari dira ziklistak, atzetik, hautsi eginda pelotaia, xerafen, eta orain uin sartzeko mugimendua dira hauek. Kokapena, ziurtatu nahi dute, kokapena bermatu nahi dute euren talde buruentzat, hemen buruan pasatzen ari diren gizon hauek. Azterketa burua hemen da uin. Hoxe da ui herria. Klasiko honek gale batean hemen zuen amaiera. Ui herritik Iturreko etapak abiatzen ezagutu izan dugu. Beno, oantxe izango da aurreneko igoera. Denera, 3 igo behar dute, uiko muñotzarra. Eta iaz bezala xe, marka da gero, eguraldia... Makurra, eguraldi makurra. Gaiztoa, bai. Jende jantzita, Alfontxo, jende jantzita. Amabi gradu eta giro umela. Ez da gozoa. Ia igandera begira ez duen ondorio horik guztionek Fermin. Ia inorrezen gaixotzen edo... 3. ordu bete da, bataz bestekoa, 42,7koa. Zerbait, da? Bai, usia. 42,7. Gehiago estutuko dute mendik aurrera, Fermin. Beno. Hasi da. Hauxe da aldapa. Hauxe da uiko muñoa. Minutu eta laurekin. Minutu eta lauko tartearekin hasi dut hauek, Ia zenbat egin bukatzen duten. Hemen nahi ez zare atxan abiadura bizitu ingo. Bai, nahi gabe, Fermin. Nahi gabe, bai. Uiko igoraren marka horrekorra Alejandro Valverde dakola, ez da? 3 minutu eta 14 segundotan jarri zuen marka uste dut, Fermin, ez da dit. 2 minutu? 2 minutu. Eta 41, Alfontxo. Azken kilometro hori. Hori da, azken kilometroa. Eta Valverderena, Ala Filipek berdin du egin zuen, 2:41. Horre baldak izu zer esan nahi duen, bataz besteko abiedura, azken kilometroan, 22,5 kilometro ordukoa. Bada marka. Aldapatzar horretan, 22,5ko bataz bestekoa. Hora dago profila, bai, beltza. Atera, 22ko batez bestekoa. Esaterako, Igor Astarloak 2003an irabazi zuenean, Aitor Rosarekin, izan zen lasterketa buruan, bada izuzten denbora behar izan zuen, egia da, 100 kilometro bakarrik, lasterketa buruan eginda zirela, Aitor Rosa eta Igor Astarloa, 3 minutu eta 21 segundo behar izan zituen, Igor Astarloak, bataz bestekoa, igoerako bataz bestekoa, 18 kilometro ordukoa, 22,5koa, esan bezala, Valverderena eta Ala Filipena. Begira, tira batean ia 10 segundo jan dizkio pelotoiak, Lasterketa buruari. Oda, aldapazarra. Hemen. Arrazelaren guztiak, bai. Jendetza. Urterolez. Bai. Euskaldunak ere ikusi ditugu. Kurriñak eta ikusi ditugu lehen. Bazko aste izan da, jende asko porretan. Beno, multzo nagusia, ja, minutuko langa botata. Hor aurrean, Benepul da Pogačar. Arne, bata beste zaintzen hor.
Karra ondo, bai. Horra Esquilmos ere. Aldapa honek bakoitza bere lekuan jartzen du, Gili horratzean. Ez dago jorik, Alfontxo? Ez. Ez dago jorik. Ritmoa jartzen ari denak, ez du aparteko zakarkeriarik erakutsi oraingoz pelota inguru horretan. Hor komedia pasatzen ari da Guglielmi arkeako ziklista. Eta euria, ez du atertzen. Tobias Fos, atzera begira, gaztean onden, jakin nahian, norbegiarra, hauek gainean dira. Aurreneko igoera, bukatu du honen bestez. Azterketa buruan dugun talde txonek. Luzea egiten da, amaiera, Fermin. Azken 100 metroak. Nalti dator hor, Jan Kristen hor dator. Esquilmos hor da. Taldekidea, Sanomen hor da. Tibones ez da ikusten. Hemen Pako. Tibones ez da ikusten ez? Ez da ikusten horrean. Ez da ikusten, Esquilmose hor doa. Gili Ebeneporen burpilan orain. Ua eta Zeudaldoa zor horrean. Bueno, gozo igo dute, Bai. Bat ere zakarkeriari gabe. Hirugarren ordua beteta, horatu, 52 horako bataz bestekoa daramala probak. Buitrago hor ikusi dugu. Euskalduna, Pello Bilbao, Alex Aramburu eta Xabier Mikel Azparren dira. Zein non da bilen, usteko aukerarik ez du izan. Teuns, garailea, Dylan Teuns, lasterketa birabaztako etako bat. 5 garaile dira, hau da. Irabazitako bat, Dylan Teuns, Andriarra. 3 urteko ekitaldi irabazi zuen Israelekin, Israel taldean zen. Lasterketa irabazi zuen Dylan Teuns. Ebenepulek euritakoa kendu du, Xira kendu du. Geratu direnak, berriz ere sartzeko moduan izango direla, esan liteke. Alfontxo, iazko ekitaldia datorki gogora, ikusita, eta iazko ekitaldia... Iazkoan, aurtengoarekin alderatuta, iaz txingorra kaskabarra egin zuen. Bai. Ota hondiagoa, esango nuke gaur baino, baina iaz bezalaxe gaur ere errukiarria. Iaz, gogoan alduz hemen, Soren Krag Andersen jo zuen. Eta iraun egin zuen, kilometro asko egin zituen. Azterketa buruan, Soren Krag Andersenek. Pakorekin orantxe egingo du bat, pelotoiak. Horrelako uraiarekin gero, arrisko handi izatena deshidratatzeko, Fermin. Bai, jateko horik ez, edateko horik ere ez, hotzarekin ez da... Ez da horik izaten, igarreri somatzen da... Arriskoa, bai. Movistarreko horretunak Guerreiro iritu zait, Ruben Guerreiro. Bueno, horreneko igoera bukatuta, ez dio bat ere jan pelotoiak lasterketa buruari. Honek esan nahi du, pelotoiak oso igo duela. Orain geldialdia probate izango da aurrean. Tarte honetan. Ikusi dugu horra da ibez, Benepul. Eruitakoak entzen. Zazpi geratzen dira aurrean. Pako izan ezi gainerakoak. Lasterketa buruan dira. Pulpotoak eta hartzen orain. Hartzeko meni orain de kilometro asko geratzen dira orain lana dago.
Eta hori izan dute zula honditu, eta hor... Janen jarritu balute, begira, estanar, ezuak astintzen, Fermin. Bai, urak endu nahi. Urak endu nahi, da... Urak endu nahi. Bueno, izan berriz ere lastaketa burura gerturatzen ari da. Bueno, izan goratu, bilagunekin da lasterketa buruan. De Bernesekin eta Legnesunekin, Frederik De Bernes eta Andres Legnesun iruditan dugun gizona. Ja, ze berri izaten dugun, helmugatik pasa dira eta Alfontxo laster iruditzen zait. Lasterketa utzi duten zerrendaren bat izango dela. Oiko izaten da gainera, eta horrelako guralderekin areta gehiago. Ez da harritzeko. Begira, naiz, baina oraingoz ez dago albisterik ez. Emakumeen lasterketa ere hasita da, emakumeek ere gaur dute hemen, Fretx Balon. Ibide laburra egiten dute emakumeek. Beno, ieslariak, minutuko tartearekin, buruan. Zazpi lagun. Etxekoa geratu da, iesalditik kanpo. Pako. Eta uria bizi-bizi, zarra-zarra, uria. Ala, Filip. Remein. Bai. Irutan irabazitakoa, markaduka, uiko muñoan, Valverderekin batera 2 minutu eta 50 segundo, figurarik azkarrenak dira, Valverderena eta Ala Filipena. Jan Kristen harina ez aurri ikusten, Jan Kristen aspaldi lehiatu gabe dago. Min hartu da ibili da, Jan Kristen. Bai. Maila honean itzuli da. Aldetu diote, Janetiri, edo Jaumani parkatu, UAEko zuzendariari, ia gaurko bigarren karta, bigarren aukera Jan Kristen izan zitekeen edo ez, eta argi erantzun du, min hartuta ibili dela, Jan Kristen gaztea, eta ez dutela esperantza handiegirik berarekin gaurko klasikorako. Martxoaren hasieran, Fonardes klasikoan, proba maier aldera, erori eta eskuiko lepauzte hautsita, erretiratu zen Jan Kristen, gaur du itzulerako lasterketa, eta hemen aurrean azaldu zaigu, uiko aurreneko igoeran, Jan Kristen. Eta hor, gurpila aldatzen ikusi duguna, Magnus Sheffield, Fermin, parin izan azken etapa irabazi zuen mutila. Erakustaldi bikaina eman zuen Magnus Sheffieldek. Ineoseko ziklistak. Ineosek, Sheffield, Ineosek, Axel Orange, eta Bob Jungels. Jungels aspaldian, egun bakarreko klasiko hauetan ez da asko azaldu Bob Jungels, bere garaian Lies irabaztako gizona da Bob Jungels. Eta Axel Orenzek ere ez du distirandik egin, Zerre falta zaio Axel Orenzi. Itzulian ikusi genuen, eta txukun ibili zen, Gernikako etapan, oraindik ere gogoan daukagu. Hileren atzetik bera helmugaratu zen pelotia hundiari aurre hartuta, zenbait kilometro bakarrik egin eta gero.
Bueno, Lidl Trek, Alfontxo, lehiarako dago, Lidl Trek. Jakopo Moska. Bai jauna. Honek aize puska jaten du ba, italiarrak. Ibonez, non ote den, jakin nahi genuke, Ez da hor ikusten. Eskimose hor ikusten da, Bai. ba, hor da, Alfontxo, hor da, Eskimoseen inguruan, Tibonez. Bai. Lidl Trek ere moraliari da egiten, ha? Bai, horre garaipenen talde garaileen artean bigarna Lidl Trek. 30 lortu ditu baek, 13 bat uste dute Lidlek. Eta benetan, ondo ari da. Estatu Batuetako taldea. Txikoneren dute, azkena, 15 garrana, bai, hoxe. Eskimosea. Alpeta Gauturrea. Eta marka da gero, garaipena ospatzen ari zela betaurrekoak botazit jaurti zituen, ba, bueno, eta izuna jarri zuten. Izuna, bai jauna. Bateko dirua eta besteko uzi puntuak enduztizkioten. Hemen aurreneko igoerako irudiak orain. Ze aurpegiak. Bai, hoxe. Hala, aurpegia ipatu eta zer azaldu zaigun, tximua. Tximua, gero, Alfontxo, uste dut itxazakurrak ere ikusiko ditugu urtero bezala, proba amaieran. Bai. Parkeko irudiak, bai, Fermin. Bizi badira bintzat. Bizi badira eta ireketa baldin badago, Fermin. Itxazakurrak horri zango dira, eta helikopteroak ematen ditu urtero, parkeko irudiak eta iaz bi itxazakurran putzuan saltoka eta erakutsi zizkiguten, ja? Bizi badira, uste erakutsiko dizkigutela. Hemen segitzen dute hauek. Eta segi egin behar. Bai, ez dago besterik. 76 kilometro terdi. Ba, 10 kilometro barru daukate. RF-ko bigarren igoera. RF-ko Muñoa. Begira, kilometro pasatxoko Muñoa. Iesaldian 7 zikista doaz eta 3 norbeigarrak dira, Iarriak. Oitako bat hori Tobias Foss. Euskaldunak 3 dira, peroto jan, Arruntxo. Norbegiarrak. 3 peroto buruan. Peroto buruan, lasterketa buruan. Hala, Hirsi. Lasterketa birabaztakoa, Mar Hirsi. Honek ere, demoraldia zeiran Valentzian irabazi zuen, baina arrezkero Zurean ibili da, Jose Mar. Bai. Horrela ikusten da Red Bulleko Gianni Moscon, italiarra, bere atzean Daniel Felipe Martínez dola. Makor egin da, Felipe Martínez. Bere oiko ibilera da hori. Hau da, negu giroa. Erabatekoa. Giro iluna, umela, eta hotza esango nuke. Uste jaitsi egin dela, temperatura gainera, Fermin. Derrigorrean, 9 gradura. Hainbeste denbora bustita, derrigorrean, ja ozzute izango dira. Ez da esfortzua eginala gorputza berotu, azkenerako hotzak pasata izango ditugu. Lehen esan duguna, azkeneko ordu betean euriak harrapatuta, bueno, hor nonbait, ja gorputza bero dela, ordu bete egin liteke, baina hasieratik euripean, hasieratik zirak eta dena gainean dituztela. Ja, zunu isakoek, denek amaitu zuten talde bakarra izan zen, osorik proba amaitu zuena eta ala esan zuten, aurretik atera zituztela kontuak, bazekitela zenolako giro izango zuten eta dena hartu zutela, dena.
Tarteak hor egiten, da hor ez da baldarik. Minutu pasatxoko tartea, lasterketa buruarentza 7 lagun. Zeriel de Sal, Arten Smith eta Tobias Fosinioskoak, Legnesun eta Debernes Uno Isakoak, Robert Stanar, Barengoa eta Simon Guilhelmi, Arkeakoa. Ferrein, bada marka ere, Ardenetan gaude, Ardenetako astea dago, Amsterdam hasi eta Liexan bukatuko dena, eta Ardenetako hirukoa, triptikoa lortu duten bakarrak, David Rebelin eta Philip Gilbert dira, Rebelinek 2004an, hiruak irabazi zituen, Amstel, Fleisch eta Lieix, eta Gilbertek 2011an. Dejona. Amstel, Fleisch eta Lieix, urte berean, gateatutakoak Gilbert, 2011an. Omega taldean zen, Gilbert. Omega dan, Patrick Lefebvrerekin. Duela 2 urte, hori egitekotan izan zen Pogačar, baina hori egin zen Liexen, Fermin. Bai. Pogačarrek lasterketa 2023an irabazi zuen. Eta Fleisch eta Lieix urte berean kateatutakoak, Valverdek askotan egin zuen, 3 bai egin zuen Valverdek izan lasterketa 5 aldiz irabazi zuen, 3 lasterketa Lieixekin urte berean kateatu ahal izan zuen Espainiarrak. Ala Filipek ere bai, Alfonso 2018an. Bai. Ala Filipek eta Jungelsek 2018an, Quick Stepek alegia biak irabazi zituen. Fleisch, Ala Filipekin eta gero Lieix urte hartan Bob Jungelsekin. Hor da Aramburu, Fermin. Hor da, bai. Eta bentibonez. Berrizera atxaldean da bila, Alfonso. Bai, horre, badur, komeriaren materia, Zirarekin. Kentzeko asmotan. Bueno, sinale hona da. Kentzen aritu da, ez da lehorra hartuko zuen agian. Bai. Eta nik uste, nesekin, gehiago espero duen adibez itzulian, Fermin. Bai. Ez da... Azkanok etapan, iberitzen ondo. Bai, baina gehiago espero duenik, behazaingo etapan da. Nesekin, Hirschirekin lehen esan duguna, Ala Filipera ere etzen... Askoz gehiago ibili, etapa batean iesaldi harrapatu zen Julian Ala Filipe, baina ez gutxi egin zuen. Gregoari zerbait falta izan zaio, ibili da, itzulian, Gili gaundia egin zuen. Gaundia egin zuen, Galanta. 3 egun segidan itzulian, bigarrenean irabazi gainera. Bai. Amsteren erondo ibili zen, Gili. Oso ondo. Bai, lasterketa hauek ondo egiten. Bai, Ardenetako lasterketa hauek ondo egiten ditu, Gilik. Ibilbide hauek aproposak dira Gilirentzat. Bueno, ez da hemen gora berarik ez da, Zirkuitoan bigarren itzulian dira jada, esan bezala, 5 kilometro barru, Jerezeko Muñoan izango dira, 2 kilometro pasatxoko Muñoa. Ineos bilagunekin, Uno Isa bilagunekin, Arkeakoa Guilhelmi, talde gonbidatuak gogoratu. Aurten Total Energy eta Euskaltel ez dira.
gonbidapenak, Flanders Baloas taldeak, Lotok eta Wagner Bazin taldeak jaso dituzte gonbidapenak. Kilometro pare batera izango dute, RF-ko Muñoa. Eta aldeari ondo ari zeusten esaldia. Eta horrela jarraituko dute, atzean erritmoa bizitzez duten bitartean, hauek iruditzen askoz gehiago izango duten jotzeko, irauteko, hementxe, Alfonso, atzeko ikusten dieten bitartean irauteko, baimena izango dute, orain, atzean suziri bat pizte aski izango da, hauek aidian arrabatzeko. Hemendik aurrera, zua piztuko atzean, erritmoa bizituko dute, eta hauek jai izango dute. Horre, Robert Estanar baraingo ziklista ikusi dugu, eskarmentu handiko ziklista alpezinen ibilitakoa, eta Bareinen datoi erreparatuta aurten, lau garaibien besterik ez dara matza. Bat garrantzitsuena, Paris-Nizan Lendi Martinezek lortutakoa, 5. saioan, eta gainontzeko hiruak Santiago Buitraroekin lortu ditu Valentziako itzulian. Itzulia irabazik eta bi etapa. Martxo ezkeroztik irabazik gabe dagoen taldea da, Baren Victorious. Zuk esan duzuna, Lendi Martinezekin irabazi zuen, Paris-Nizan. Movistarrek ere demora zente dara. Irabazi gabe, otsaila ezkero, Jon Barrenetxearen... Andaluzian, ez da? Hori da, garaipena du azkena, Andaluziako bueltako azken etapan irabazi zuen, Gamiztarrak, geroztik irabazi gabe dago, eta beste bat bada, denbora gehiago dara mana irabazi gabe, Alfonso, Loto. Loto garaipen bakarra dauka, Ageno Delirena, Beseiesen, Beseies, Utsailen izan zen, Andaluziaren aurretik, Beseies, geroztik Lotok ez du irabazi. Eta gainera Arno Deliren inguruan ere, uste dut gelditzeko gomendatu diotela, lasterketarik ez egiteko bolada batean, Fermin, ez da egite problema arazoren bat duela uste dut, Arno Delik. Eta hori nabaritzen ari da taldea, ez da sasoian Deli, eta garaipenen zakua ia utzi dago hor. Banet belde den maila handiko ziklista da, gaztea, baina orainik ez du garaitzerik izan. Deli hemengoa da, baloia da, Deli. Beure jenean erretiratu ondoren, zantzuen Flandre etzula egingo, sasoi espacial, Zebilela, eta geldi dago, Agno Deli. Erefen gora, bigarren igoera. Hauxe da iraupen proba, Alfonso. Bai, hauxe. Hauxe da iraupen proba. Hemen irautea da kontua. Eta klasik honetan, ziklistik ere esaten dute, sekreturik ez dago. Alik eta gutxien errata sartu behar da, azken igoeran, azken kilometroan. Ez dago sekretorik eta antxe eman. Zirte dozar daukazuna ustu eta... Klasik honetan hori gertatzen da, beti gidoia nahiko argia izaten da, idatzeta izaten da, baina aurtengo ekitalian ez dakinik gidoi hori izan aldatuko. Erne gaude bat ez bada. Biak gordatoz, Ebenepul eta Pogačar. Eta Eskilmose ondoan dute. Elkarren ondoan eguna ari dira egiten. Ebenepul eta Pogačar. Gili ere bai, hortabil Gili. Eskilmose. Ibonez aurreatute da, ea ikusten dugun. Intermarcheko Luis Barre ere hor dabil.
Nire ondo ibiritzen. Ordoa, ez eskerretik. Tibonez eskerretik joan da hor. Van Sevenan, orain eskubitik. Hor, pasada Grosjarner ere ezkerretik. Sheffield ordoa. Uller Adria. Minutuko langa bota du, berriz ere pelotoiak. Eskalet hor, buruan jarrita. Eta Guillermi... Hankaltze du dira, ezin Eman du gehiago beharrekoak- Fermi. Eman beharreko eman da izango da, Guillermi. Bai, Bete eginda doa. lehertu da. Bai. Esan dugu hau iraupen proba da. Ez da balako jori, baina iraunezin motorra ustu ezkero, ja ezin eutxi. Beno, eta lauko ikusentzuleak orain segundo gutxi batzu barru emanaldia ete batera pasako dugu. Ete baten jarraitu izango duzu, amaitu bitartean. Fresh Balon klasiko honen azken zatia. Azken 56 kilometroak ere, urruna xerap dute segidan, esan da bezala hemendik aurrerakoa ete batean. Arratsalde on ete bateko ikusentzuleok, Fresh Balon klasikoa dago jokoan, goizeko 11:30 hasita. Ardenetako trilogia joan zen igandean abiatu zen. Herberetan, Amstel klasikoarekin. Datorren igandean izango da, Liexa handia bezain zaharra eta tartean gaurkoa Fresh Balon. 200 kilometro inguruko ibilbidea, azken kilometro ikusgarria, zaila, proba amaitzeko eta epaitzeko oso kilometro gogorra duen klasikoa da Fresh Balon, kulturreko dutegian, amaiera muinoan goian duen klasiko bakarra, ezerk, egiten badu ezagun lasterek eta hau, uiko muñoak egiten du, eta gaur muño, joan zen igandean izan genuen ikuskizunaren bigarren atala dugu. Legia, Pogačar Ebenepul Pogačar buruzburuko lehiaren jarraipena, Eskilmoseren baimenarekin, dena esaten hasita, Danimarkarra nagusitu baitzen, bi izarra hundi horiekin helmugaratuta joan zen igandean, Amstelen, baina zara behi guztiak, nik ala esango nuke Alfontxo arratsaldeon, Alan ekarri bi Fermin. hoiengan hiltzatuta dauzkagula denok ere. Inongo zalantzabari Fermin, batez ere igandean ikusi genuna ikusita, behi guztiak berei iso dira, eta hori espero da, behinik behin, bien arteko norgeiauka hori, duelu hori, baina beste izen batzuk ezin dira ahaztu, eta zu gaipatu duzu bat, Eskilmose, baina beste batzuk ere ezin dira aparte utzi, besteak beste, Eskilmoseren taldekide Tibonez, Hirschi, Bokelan, Fangils, Pizkok, bera, Leni Martinez, Buitrago, honek ere badaki aurreneko goztan amaitzea zer den, klasikoa, Gregoire, Benoit, eta benetan Gil Ibera ere ezin da ahaztu, beraz izen batzuk badira, eta ikus egin behar, bi oliarretako bat gailentzen den, edo hirugarren bat irabazteko gai den gaurko uiko orman. Euskaldunak ere badira, 3. Pello Bilbao, Alex Aranburu eta Xabier Mikel Azparren, Pello eta Alex, ondo bidean garaipenerako jokoan, Alex Aranburu bitan 13. egina da. Xabier Usabiak ere gerturatu zaigu, munduko aktualitateari errepasoa eman ondoren orain, Fresh Balon klasikoan zer dugun eta ikusten ari garen ulertzeko argibideak emateko prest. Usabiak, arratsaldeon, ongi etorri. Ez aldugu Xabier hor? Ez dago Fermin, gaur ez dago Fermin. Igande arte jai dauka. Bueno, Xabier hemen genuelakoan eta jarraitu egin beharko dugu beraz, Alfontxo. Lasterketa buruan iesaldia
bizirik ezin esango dugu, Alfontxo, ia minutuko langa botata, aurreko itzulia minutuko tarteari ondo eutxita egin ahal izan du, taldetxoan jendeari da geratzen, aurrena Pako geratu da, aurrena Guillermi, taldetxo honetan esan behar da, atzetik aurrerako eginda direla Uno Isako bilagunak, eta Baringo, Estanar eta Ineosko Fos, baina etorkizun ilun xamarra duela, ala? Bai, ala da, Fermin. Minutu eta laurenetik gora ez du egin tarteak, eta zugi duzun moduan, eguraldia bezala, gaurko lasterketan behintzat etorkizuna ilun xamarra daukate, atzean, Seudal, UAE eta Lidl lanean ari direlako, eta lasterketa buruen aipatu behar, nik uste, Uno Isako bi ziklistak, lehekin desun, eta Debersnes, izan ere, bigar mailako taldea da, eta iaz bezala sekulako maila ematen ari da klasiko honetan, hor dira, biziklitza sartu da lasterketa buruan, da gero indozak beste bizuk izan duzu moduan, Arten Smith eta Tobias Foss, eta aipatzekoa da, Debersnes aurten egiten ari dena, gorriz azpimarratu behar da, Tirreno Adriatikon lortutako garaipena, 5. saian lortu zuen garaipena, Oilarren multzoari aurre hartuta, eta benetan garaipen handia lortu zuen norvegiarrak Italian. 89. ekitaldia, bigarren itzuliari dira ematen, Eref eta Xeraf Muñoekin, laster tartekatu beharko dute Uiko Muñotzarra. Aurreneko igoeran pelotoia gozo oso izan dugu, ez da parteko erritmo aldaketarik izan, pelotoi buru horretan. Ebenepolen eta Pogačarren morroiek dute agintea pelotoi buruan. Egun guztian gainera, tarte batean Lidl trekekoak izan dira buruan, oraintxari dira ezkerretik aurreratzen Tibonesen eta Eskilmoseren taldekideak, baina bereziki, eta orain atzean hemen ari gara ikusten, Alex Aramburu. Bereziki, Alfontxo, Soudal eta UAE dira agintari nabarmen gainera pelotu buruan. Bai, bi Oilarren taldeak aginte makila hartuta, hor Peter Sherry eta Van Sevenant, eta Novak eta McNulty ari dira lanean, eta egun hasienetik Lidlekin batera, azken kilometrotan Lidl ez da buruan sartu, baina 3 talde biek ari dira lanean, kontrolpean daramate lasterketa osoa, eta ikusten denez, markaketa estua dago Ebenepolen eta Pogačarren artean. Esan dugu, eta beloko manaldian, Pogačarri hasiera batean komeni zaiola Uiko hormara esprinean heltzea, edo azken horrera bakitzea lasterketa, Ebenepolek baino txinpartariago daukalako, eta Ebenepolei komeni zaiona da, agian bestera batera jokatzea, urdutik saiatzea, eta esan du Soudaleko ziklistak zerbait prestatuta badaukatela, eta ikusi egin behar zer egiten duen Ebenepolek bigarren itzulia bukatuta gero. Renko Ebenepol, joan zen iganean protagonista izan zen, ikaragarri egin zuen Renko Ebenepolek, ustelen. Renko Ebenepol hemen da eta lehiatzeko asmotan da Renko Ebenepol. Bigarrenez ari da parte hartzen klasiko honetan. Renko Ebenepol, txapeldun olimpikoa. Hemen txapeldun olimpikorik ez da inoiz garaile izan. Uiko Muñonetan. Pogačarrek aldiz, 5. partailetza du hau. Pogačarrek 2008ko ekitaldian, aurreneko 10etan bukatu zuen, 9. 2008ko 12. bukatu zuen, eta 23koan aurrena. 5 garaile dira denera, gaurko pelotoian, lasterketa hau irabaztako 5 lagun, Alaphilippe eta buru hor, 3 irabazia da, Julian Alaphilippe, Dylan Teuns lehen ikusi dugu, pelotoian atzealdean, Mark Hirschi ere ikusi dugu, lasterketa hau irabazitakoa da, Jan Hirschi bere ere, eta iazko irabazi zuen, Stefan Williams ordea Alfontxo atzean, nabarmendu da atzean, zinean eta abiatu horretik argi esan du aurten ez dagoela iaz urtegaren honetan zuen sasoian. Antzik ere, Fermin, iaz denboraldi lehen zatia oso noin zuen, denboraldiaren lehen zatia, Deundander irabazita, Freixen gailenduta, baina aurten kostatzen ari zaio arazoren batzuk ere izan ditu, eta hor ikusi dugu lehen itzulian Erefengora eta Xerafengora atzean gelditzen,
Eta argi dago gaur ez dagoela hemen irabazteko Israeleko zirista. Eta Ebenepolekin jarraituz ferin, kontutan izan behar da gaur, hirugarren lehiaketa eguna duela aurten Ebenepolek, Lehen lehiaketa egunean Brabanteko gizia irabazi zuen, iragan ostiralean, igandeko Amstela bigarren eguna izan zen, podiumean amaitu zuen, eta gaur hirugarren eguna du. Beraz, esan daiteke, ondo osatu dela, Ebenepol oso gaizki pasatu du, oso gaizki pasatu ditu azken hilabete hauek, istripoaren ostean, eta ikusten da, sasoiko eta gogotsu bueltatu dela, itzuli dela errepidetara. Maila ikaragarrian itzuli da, Renko Ebenepol gaur egun egia esan dena gantzeratxo, Alfontso izar handi hauek, ja debuteko lasterketetan nabarmentzen dira, Pogačarrek, lehen aipatu dugu, aurten Pogačarrek 5 klasiko egin ditu, podiumetik ez da jaitsi. 5etan izan da podiumean, 2 irabazi egin ditu, Estrade eta Flandria, beste 2etan, azken 2etan alegia, Paris-Roubaix eta Amstelen bigarren amaitu du Pogačarrek eta aurreneko monumentua Milano San Ramon 3. izan zen, pentsa zer den hori. Eta hemen ez da Van der Poel Atxean hartu du, Gauza berbera esan genezake Van der Poel lesamien egin zuen debuta eta debuta garaipenarekin kateatu zuen herberetarrak. Beno, hemen ieslariak 55 segundorekin ieslariak, uno isa bilagunekin, Legnesunekin eta Debernesekin atzetik aurrerako egin dute. 1 kilometro falta zirela. Pelotoitik mugitu dira biak, Debernes eta Legnesun eta aixe jandute tartea eta sartu dira aurreko multzoan. Bona, imentan serio jartzen ari da purka-purka gauza Fermin, Berbaeke orain buruan. Luis Berbaeke. Bai, beste puntutxo bat antzematen da orain, Urrengo muñoa Xerabeko izango dute, laster hasiko da igotzen lasterketa burua, Xerabeko muño tentea, Erafekoa baino gogorxiagoa, Alfontso, aurreko pasaeran ere Xerafen geixeago sufritu dutela iruditu zait, bereziki aurrean diren horiek. Bai, luzeraz uiko ormanen bestekoa da, kilometro eta 3 metrokoa, eta batez bestekoa, Xerafeko batez bestekoa, 8,8 batekoa da, beraz ez da, erreza ez da, laburra da, baina tentetxoa da, Horreneko zatian dauka, zatirik gogorrena, erdira llegatu horreko metroi ditu gogorrak Xerabek. Uneko maikako penditza duen zatia dauka Xerabek, aurreneko erdira llegatzeko tarte horretan. Eta postegoa, Ebenepolek nolako ikusmina piztu duen, sortu duen orain, igandean gertatu zena gertatuta, sekulako ikusmina piztu du gaurko, eta ikusko dugu nola jokatzen dituen bere aukerak, Ebenepolek. Eta Pogačarren inguruan, esan behar, bere manajerak, taldeko ardura nagusiak Janetik esan duela, ez daukala zertan urtetik jo beharrik Pogačarrek, Pogačar aurreneko zarrapatu zuten, urrunetik mugitu eta gero joan zen igandean aurreneko segun bakarreko probetan. Frantziako turrean antzeko mugimendu bat egin zuen, baina gero Binegok atletik harrapatu eta buruz buru gainera Binegok menderatu egin zuen esprinean turrean, baina aurreneko segun bakarreko klasiko batean jontzen igandean harrapatu zuten Tadej Pogačar atzetik. Eta harrapatzeko meriturik handiena Ebenepolena izan zen. Eskimosek ere bere aletxoak utzi zituen, baina bereziki Ebenepolek eraman zuen jazarpenean zama guztia. Zalantza barik, gaina momentu ematean Pogačar berari ere kostazitzaion gurpilean sartzea, horre Ebenepolek horrekan jo zuenean, eta benetan sekolako izan zen. Eta Pogačarren inguruan, aipatu behar, Paris-Roubaix eginda gero, errekuperatzea kosta egiten dela, hori ere egia da, Paris-Roubaix lasterketa handia eginda da. Pogačar aurretik bakarra izan zuen, Van der Poel beste inorretzuen izan, bere aurreneko partaidetzan. Lidl trekekoak ari dira kokatzen, Jakob Moska bera ere hor dator. Erne, beste taldetxo bat, perotoi bururako, Soudalekin eta UAErekin batera, Lotok ere zerbait egin nahi du, ezkerraletik aurreratzen ari dira, Lotoko gizonak. Van Aert Belt daugatea.
Banez Belgaztea, debutaria, lasterketa honetan, 50 lagun dira, lasterketa aurreneko segiten ari direnak, Alex Aramburu, une oro atzealdean ari gara ikusten. Pello Bilbao horribiliko da tartean, azparren ere, bai, seguruenik, Alex Aramburu ordea, nabarmentzeko moduko maiotarekin dabil aurten eta aurrean denean, erdian denean, ebatzean denean, aixe nabarmentzen da. Egia da, askok eta askok buruan igandeko lies izango dutela, Bai, igandeko da. Alex Aramburuk seguruenik lies ere buruan izango duela. Helburu potoloa igandekoa dute, haundi hauek. Alex bezala nik uste lehen aipatu ditu izen horiek denek. Lies izango dutela lehen etxita, hori bai, hemen izan da, bueno, gorputzari berotu bat eman, eta bada garaipena jokatzeko aleginak egin, baina hemen helburu handia, datorren igandekoa dute. Bueno, xeraben da, lasterketa burua. Hortxe aurreneko esan dugun, zatirik gogorren aurreneko erdia, amaitu aurreko zati hori, 13ko penditzarekin, Robert Estanar. Geratzen. Tobias Fossekin aliagatu da, lasterketa burura, Robert Estanar. Eta hor, ondo eusten ari dena, Seriel de Salda, Wagnerreko ziklista, Maila paleko taldea gainera, Iaz gogoratu Euskaltel Euskadi izan zen hemen. Euskaltel Euskadi ez da aurten, ez dute konbidatu. Total Energy ere aurten ez dute konbidatuak Flanders Baloaz, Loto eta Wagner bazin dira. Gainerakoak kulturreko taldeak dira. Bai, estan harri demora gutxi geratzen zaio lasterketa buruan. Pelotoia minutu dira, eta Robert Estanaria gurpietik kanpora ari da geratzen, ia gustuta da, Robert Estanar. Hauek luzarorako ez dagoate buruan, baina hor iesaldian indartzuenak egineasekoak dira, Foss eta Smith. Eta behin gustuta, horrezta irauterik, ibilbide gogorreia dau, gurpilean irauteko. Tudor, aurreneko zari da parte hartzen. Tudorre bi garaile ditu, Hirschi eta La Philippe. Enrik Masalda hori, ibilera. Ez dakit, Movistarreko gizona, ez dugu horpia ikusi, ibilera atzetik esantziteken. Bai. Enrik Mas zela baina. Bai, begi biztan ditu. Pelotea zapirik gogorrenean, hauekia gogorrena bota dute. Hemendik aurrera beste lasterketa bat hasiko da. Bai, Alfonso, eta uiko urrengo igoeran. Bai, nik uste hor... Zerbait izango dela uste dut, Bai, irudipen daukat. Nik uste galbaia egiten hasiko direla, Atzean Estanar eta Smith geratu dira. Unoixoko biak lehen desuna de Bresniz. Tobias Foss eta Seriel de Sal. De Sal, hemen, de Sal ari da. Ondo ari da. Hasieratik irauten duen bakarra da. Leni Martinez, Armin, atzean, Leni Martinez. Debutaria Leni Martinez bera ere. Lasterketa horreneko zari da egiten. Paris izan orten irabazita da, Leni Martinez, baina ez du ematen gaur garaipenaren jokoan izango denik. Dylan Teuns bera ere atzean ari da gaur sufritzen. Lasterketa irabazteko Flandriarra, Smithekin eta Stanarrekin oraintxe egingo du bat pelotoiak. Eta egun osoan aurreko postuetan dira, pelotoiko aurreko postuetan, Ebenepul eta Pogačar, Pogačar non, Ebenepul non, Pogačar Ezauna, txapeldun olimpikoa, kaskoa darama berezia, Renko Ebenepulek, urrekoloreko kaskoarekin Renko Ebenepul, aurreneko txapeldun olimpiko izango litzateke Alfonso, fletxe balon irabaziko balu Ebenepulek. Aurreneko txapeldun olimpikoa hemen garaile, hortzar maiotarekin garaileak izan dira, orain urrena La Philippe izan zen. Hortzar soinean zuela lasterketa irabazi zuena, Julian La Philippe, 2021 bateko ekitaldian. La Philippe denera 3 ekitaldi ditu. Begira, izketan Novak eta Pogačar.
Erraz ikusten da Pogačar, eh? Bai, oso errez. Oso erraz ikusten da. Xerabeko bigarren igoera, beste behin, igo behar dute oraindik. Date txau, Benot ere aurreratu da, Bentulet ere bai. Zabal egin da pelotoia. Eta Xeraf jetxi, eta laster dira, Uiko muñoan. Alex egatzen segitzen du. Eta atzerago Lenny Martínez hemen. Hau da giroa berriz ere izan da. Hau da negu giroa. Ustela. Iaz, ustela izan zela, baita urten ere. Iaz hainako hotzik ez, baina berokonturik ez. Berokonturik ez, dira gutxi jarrita. Alfontxo, eta egun guztia zopa egin da. Irteratik bustita doaz, gorputzal negargarriarekin behar dute. Da, bai, irteratik, euripean. Maika terdietan hasi da. Iruterdia gainan ditugu. Ordu beteko laserrita geratzen da, Fermin. Gutxi gora bera. Bai, bat azteko berroita bitik goraz. Eman dut berroita 2,6, ari dira ematen. Xeraf pasata lau lagun geratzen dira. Legen esun de Bernez, Fos eta Seriel de Sal, Wagner bazin taldekoa. Lau lagun, baina 20 segundorekin. Tentu handiz hartu beharko dituzte jeitxierak, Da, berri dugun bataz bestekoa. Eroria, behitu, aipatu, esan da, oba isilik gerat izan manitz. Alako lasteretan izan egiten eta desal, ara. Eta erdibitzaile honek eskerak koska hundia etzuen, hor, arrastaka. Bai. Nahiko alare, Bai. Nahiko alare hor, ipurtezurrean kolpe hartzeko. Seriel de Sal, iesaldian egun guztian, iesaldian hasieratik. Orain geratu diren hauek, gehiago ere bai hemen. Antalbi deleko. Ea, ez da egite eskilmos ez den zerbait. Eskilmos ez aldau. Bai. Zutik hor balantzak dabiena. Bai, bera da. Ara, horrekari eutxe zin da. Ara. Zer da baina. Hirugarrena bat duten. Paris Nizan, Euskal Herriko itzulean eta orain. Eta hemen, Erne. Ez daleko bat. Zein da, Van Bilder? Bihurgune berean izan da. Berean, bai. Hor, ez da ba? Bai. Eskilmose, bai. Eskilmose, markada gero. Bai, hoxe. Julian Bernard, Konrad, Eskilmose hemen. Eskuko besoari helduta. Ezin du. Honek izara joak hartzen ditu ikaragarriak. Bai, hoxe. Eta sarri gainera, eta sarri, eta ia ez da kasualitatea. Ez da ez, eta urten hirugarrena dauka, bai. Bai. Aurten esan dugu Paris Nizan. Hartu zuen kankateko ikaragarria. Urrona Euskal Herriko itzulian. Azken etapan, jetxeran, Maiabira bidean. Hankaz gora joan zen, eta zer da, eta joan zen igandean, Amstel, irabazi eta gero gaur, hemen, garaipenaren jokoan behar zuenean, erori eta kitxo. Ikundoan. Eta eskuiko besoari heldu, eta bizita baina jartzelako da, baina ez da gizote duen hobe, jetxe eta torren iganderako geratzen zaiona gordetzea. Nik uste bai ez barain. Hau da pena hau. Eskilmose, beste bat gehiago, bere palmareserako beste bat. Ezin du, Fermin. Gutxiago lehiarako. Pena da gero. Ikaragarria.
Ikaragarria pena. 40 kilometroen faltan. Maila horretako Bai. ziklista izan eta Zuk diosuna, Fermin. Ez da kasualitatea, Ez, ezinezkoa da. Kasualitatea, hainbestetan kasualitatea ezinezkoa da. Galga hutsago. Baina pena ematen du, bai. Bai, pena ematen du. Bueno, uiko muñotzarra, Hautagai bat gutxiago, garipenen jokorako. Hemen buruan 3 norvegiar. Fors lekin desuna Debersnes. 3 norvegiar hori da. Euskaldunak 3 dira pelotoian. Alex Aramburu, Xabier Mikel Azparren eta Pello Bilbao. 3 pelotoian, 3 norvegiar. Lasterketa buruan une honetan. Eta uiko muñoa orentxe. Igoko dute. Ia ze gertatzen den atzean. 20 segundo. Aurrekoan eutxegin diote tarteri. Minutu inguruko tartearekin sartu dira eta eutxegin diote. Hemen ikusiko dugu berrizetea. Erorikoa. Bai, aurrean, bai. Bera jauzi eta... Bera, erori da aurrena. Bera, erori da. Dezel erori den leku berean, Fermin. Bai, jauna. Bere taldekideak, Bernard eta Korrat izan dira hor aldamenean. Eta gero, Van Bilder ikusi dugu eserita, gueko Jan Kristen izan da, nunbait, kalurrera bota beharra izan duen beste bat, eta Tis Benot ere bai. Bai. Bueno, 3 lagun, Tobias Foss, Unoixako 2 lagunekin, Leknesunekin eta Debernesekin. Debernes aurten irazta da, Tirreno Atletikoan. Daniel Felipe aurrean, Daniel Felipe Martínez, Red Bulleko kolombiarra. Bueno, animo oioa gentzun ditugu, beraz, ikusi ezpadu ere, gerrikarrak hor behar du, multzu nagusian, Pello Bilbao, gogoratu 5. ezari da parte hartzen, ez du inoiz, aurreneko 10 amaitu lasterketa hau Pellok. Nahiko lan aldapateratzen, Alfonso. Nahiko lan bihurgune hauetan pedala giratzen. Okarrututa, joaten dira askotazko bizikletan gainean. Sebeak esango luken bezala, giteia bezala, okertuta. Pansebenant. Ebenepul ondoan duela. Eta Pogačar errene, eta dei Pogačar. Felipe Gili ere hor da. Ventulet ere hor da. Ibon Ez ere hor da. Pello ere bai, orain ikusten da Pello. Bizkarrez izan bada ere. Formolo da, Movistarko aurratuena. Masatzean geratu da. Euskal Herritarra bideo azterrean. Fan Gilis ere hor da, Red Bullekoa. Giliren atzean. Gregoar. Ez dago erritmo kolperik hemen, Alfonso? Ez. 3 hauek elkarrekin. 10 bat segundoko aldearekin, Tobias Foss, Alfonso, eguraldi, era honetako eguraldiarekin... Ondo moldatzen da, Ondo erantzuten du. Giro honekin, norvegiarrak. Hau da, 2. pasaera, Fermin. Uiko 2. pasaera. Eta hau ere, euria zarra ari duela egin dute, eta jarraitu beharko dute. Ja, begibistan ditu ordea, pelotoiak, aurreko 3 lagunak. Beno, azken itzuliari ekingo diote orain. Ventuletari da. Aurrera egiten formolo gainan duela, Benepuler, Daniel Felipe Martínez, Pogačar, Gili. Buitrago ere hor da. Gregoar ere hor da. Alfonso eta guk iragarketa egin behar dugu. Iragarketa tartetxo bat, bakarra daukagu. Esan bezala, 57 kilometro geratzen dira. Urrena Eref izango dute, gero Xeraf, eta hau, saio amaitzeko. Zandakoa, iragarkiak eta laster egingo dugu bat.
probarekin, klasiko handi honekin. Hogeita 15 kilometro, 20 segundo lasterketa buruarentzat bertan dauzkate, ez dute aparteko ahaleginik egin, hiru norvegiarra garrapatzeko, Van Zevenant hemen buruan, Ebenepulek bere taldekideak hor jarri ditu, bi taldekide, tartean Frances Deleko bat eta ondoren UAEkoak, baina oraingoz mugimendurik ez da izan, oraingoz halako erritmo aldaketa zakarrik ez du inork egin. Iesaldia, esan bezala, etorkizunik gabe da oraintxe. Hiru muino geratzen dira, azken itzulia, aurtengo ekitaldia amaitzeko 89. ekitaldia, 205 kilometroko saioa, goizeko 11:30 hasi da, gogoratu. Bigarren itzuli hau amaitzera zihoazela Eskilmose geratu dela jokoz kanpo erorita, beste behin, erorita mina hartuta. Matias Eskilmose joan zen igandean Amstel irabazi zuen gizona. Tibonez, taldekideak hor segitzen du, multzo nagusian. Hor segitzen du Tibonezek, baina ez du aparteko konfiantzarik ematen gaur, eh? Aurrerago behar zuken, ala, Alfonso? Bai, nik uste baietz. Bai. Esan dugu, hemen askok eta askok datorren igandeko daukate. Markatuta, Baston Lies handia izango baita. Handia bezain zaharra den klasiko ezaguna datorren igandean. Helburu potoloa askok eta askok handaukate. Gaur alamuduzko gorputzaldia izan da. Kasik indarrak gordetzeko autua eginda
izango da bat baino gehiago, ez da harritzeko bestalde. Euripean ari baitira gaur, flash balon egiten, euripean aurreneko kilometroetan hasi du euria eta ez du atertu geroztik. Eta temperatura ez pentsa bat ere gozoa denik. 10-11 graduko temperaturarekin dabiltza bustita. Norvegiarrak Europa iparraldeko giro hotz eta gordinean zaildutako mutilak iaz ere antzeko giroa izan zen eta iaz uno isa izan zen oso osorik lasterketa amaitu zuen talde bakarra. Tobias Foss, munduko txapeldun oia, errojoaren kontrako munduko txapelketa irabaztakoa, hemen Evenepoel. Eta Tobias Foss egiaz urtegara honetan, harrapatu zuen olatu polita, Alfontxo? Bai, albetako turrean lehen etapa irabazi zuen, liderre ibili zen, eta benetan urte sasoi honetan ondo ibiltzen ziklista da, Palin izan ere ikusi dugu aurten, iesaditan sartzen, presentzia handia izan du Tobias Fossek, erroipekuan munduko txapelduna izanak, eta orain ematen du beste zeregin batzutan dabilela, iesaditan sartu, presentzia eman taldeari eta etapa izean aritzea da bere zeregin berri, eta Norvegiarrak eta uno isa ipatuta esan behar berriz ere aurten ere denboraldi ezin hobea burutzen ari dela Norvegiako taldea. Bederatzi garaipen dara matza uno isak bigarren mailako talde honek, Hemen Alex. Tiz Benot. Eta hemen Tiz Benot, Fismako liderra. Alex Aranburu, hirugarrenez ari da flash balon egiten. Alex Aranburu bitan 13garren izan da. Pizkok, nola modatzen den gaurko azken igora horretan, Pitcock. Alex Aranburu, iragan ostiralean, laugarren izan genuen, Barrabanteko gezian. Bai jauna, klasikoan. Ez zuen amaitu, baina Brantze Filsen sartu zen taldearen aurrealdean, esprinean, eta laugarren izan zuen bere azken postua. Eta hemen Berbaeke eta Van Sevenant eta Erne mundu guztia, Erne, Evenepoelek Alfontxo ematen du. Azken igueraren zain geratzerik ez duela esan liteke. Pogačar hor izan da, buruz-burukoan, muñotzar honetan menderatu behar lukela Pogačarrek eta Evenepoele mugimendu guztiarren bat edo aurretik erasoren bat edo nik uste zerbait egin beharko lukela, hori da, pelotuaren bertan, sarri, aipatu dena, hemen Tibonez. Nik uste ere festela lekutxarra, mugitzeko Fermin. Berantzat ondo daki, igual hori Fermin, ez da intentea. Evenepoelek behin bakarrik parte hartu du lasterketa honetan, zen aurreneko 40etan sailkatu. Parte hartu zuen urtean, Renko Evenepoel. Evenepoel sasoiko itzuli da, kosta zaio demoraldian debut egitea, baina debuta garaipenarekin kateatu du Renko Evenepoelek eta joan zen igandean, podiumen izan zen Amstelen lasterketa ikaragarria eginda, atzetik aurrerako harrigarria eginda. Eta aurrera egiten ari nare, Bokelan, iaz bigarren amaitu zuen ziklista, arkeako ziklista. Horre aurreko postara pasatzen ari da. Ezkerretik. Ieslariak, Norvegiarrak, goratu hau egintzela, Desal, Wagner taldeko Cyril Desal, erorita geratu da Iesalditik kanpora. 30 kilometro eta orantxe bai, orain ja, pelotoia gain gainean du. Hirukoteak. Renko Evenepoel, erne oso Renko Evenepoel. Eskilmose retiratu egin da Fermin, Bai, hori da gainera normalena. Bai,
Ja, ezertarako etzegoen. Hasiera batean horre bizikleta gaina jarri da, baina begira nola mozten ari den pelotoia Fermin, Bai, bai. Etena Etena dago sartu da hor. hor. Etena dago hor. Sudalari da Sudalen lana, etena bai. eragiten. Gili besteak beste menatzean da. Gili buitrago, formolo ere hor da. Pogačarren hortzadarra hor ikusten da. Ebenepulen urrekoloreko kaskoa ere bai. Hortzadarrarekin goratu ala Filip dela hemen azkenekoz besoa jasotakoa. Eta txapeldun olimpikorik ez da izan garaile French Ballonen historian. Ebenepulek jartezake marka hori. Eta tur garailerik ez, aspaldiko urteotan, 80ko hamarkadan, inol izan zen. Azken tur garailea, French Ballon, irabazitako azken tur garailea. Eta begira, aginte makila hartuta doa hor, Soudal, eta zerbait badute hor, prest. Soudalekoek. Bai, azken kilometroetan, esango nuke UAEk baino... Bai, ardura handiago hartu du, Bai, bai. Multzoaren atzealdea, egun guzti euripean, Norvegiarrak, iesaldian, 8 laguneko talde izan da, 3 hauek behin aurreneko etena egin eta gero gerturatu dira lasterketa burura, unu isako biak, lasterketa buruarekin bat egin duten azkenak, izan ditugu. 89 kilometro falta zirela alde egin dute, Legnesunek eta Debernesek pelotoitik. Eta ez dut amore ematen, hor tingo jarraitzen dute, buruan. Ez dut amore eman nahi. Multzo handia ikusten da. Azparran ez dut ikusi, Alfontxo. Pello eta Alex, bai. Xaber Mikel Azparran ez dut ikusi. Nik ere ez dut ikusi, Fermin. Aurrera egiten ere ikusi duguna Leni Martinez da, Atzean ikusi dugu lehen, eta orain aurrera egiten ari da. Lidl Telekek Eskelmoseren baja izan du, erretiratu eginda, erori eginda, beste behin Danimarkarra. Aurreko itzulia amaitzen ari zirela eta Tibonesen aukera geratzen zaio, baina Tibonesek bere aurreneko partaidetza du hemen eta orain arte san liteke pelotearen atzealdean pasaduela eguna eta ez dela seinalde ona hori. Ez, inondik ere. Eta Eskelmosek berak esan du, irteeran. Beraien apustuan ez izango zela bi oilarrei aurregin dizaieken bakarra bera dela, nez dela, eta ikusitakoren arabera, gaur ikusitakoren arabera, ez du ematen puntuan dagoenik Tibonez. Sudaleko Van Bilder ere erretiratu egin dela, orain txeman dute berri, Alfontxo. Bai. Eskelmose erori den leku berean, erori da. Van Bilder ikusi dugu, esparoian, eserita, utzi gino omen du, lasterketa, Eskelmosek bezalaxe. Eta hauek eutxegin nahi dute buruari. 26 kilometro, 15 segundo, ez taldea, ez da ezer. Hemen mugimendu bat askilukete aukerari gabe geratzeko, baina aurrean diren bitartean, Debrecensek iraun egin nahi dute.
antzera gailen duzen terreno adretikon Fermin. Terrenoan, bai. Lako izaldi baten, da atzeko multzoak bertan zeukan Debreznez, hor geldialdi batzuk izan ziren, berak aurrera jarraitu zuen, eta azkenean, berarentzat izan zen garaipena. Garaipena handia, terreno adriatikoan lortu duena urten, bai. Pergolako helmugan 200 kilometro egin zituen talde batean. Kilometro asko eta asko. Gaur bezala, gero aleka erortzen joan ziren iesaldikoak, eta 30 kilometrora selekzioa egintzen, benetako selekzioa, eta selekzio horretatik urrengo igoeran, Monterolon, jozuen Debernesek eta helmugarenekoa bakarrik egin zuen. Eta Legnesun, Andaluziako bueltan ikusi genuen, Alfontxo, iesaldietan, maila hundian. Ibilbide gogorrean gainera, oso gogorrean ere. Ibilbide gora beratxutan ondo moldatzen den ziklista da, Legnesun. Indarra handiko mutila da. Eta hori ikusi genuen Andaluziako itzulean da inoiz ere, Euskal Herriko itzulean ere, DSM-en aritu zenean. Andaluziako bueltan, aurreneko etapan, karagarri gorra izan zuten, eta bere izan zen protagonista, iesaldian gehien iraunda, eta gero azken etapan, Jon Barrenetxearekin, Mintegirekin, Omar Frailerekin eta izan zen baita, gero Jon Barrenetxeak irabazi zuen, la lineako helmugan. Eta Paris niztan, orain horren ikusi genuen, Legnesun gaur bezala talde baten sartu eta lasterketa buruan kilometroak pilatzen. Eta baina etzaio nekia nabaritzen, Legnesuni, Izan behar du, Bai, izan behar du, bai. Baina mutil gogorra da Legnesun. Ineos, lehen gaztea izan du, eguneko iesaldian, Smith, estatuatuarra. Gero etorri da Foss, eta orain Foss geratzen da hemen. Ineos ere gaur egunia bestera batera korretzen ikusten dugu. Probari gehienetan gainera, Alfontxo? Bai, era bat, ez da baten sailkapen nagusitarako ziklista bat, eta argi daukate, Ollar nagusien aurka zinetela borrokarek egin, eta orduan beste bide batzuk jorratzen ari dira, eta, etapa izean aritzen dira, eta benetan presentzia handia izaten ari dira urtean, horren lekuko Magnus Sheffieldek parit izan azken etapan egindakoa, lortutako garaipena, Tobias Foss ere aurten etapa izean ari da, eta benetan alde hortatik, nik uste itxura aldetik eta hobera egin duela aurten Ineosek. Iraupen proba dau, eta iraupen proban, lehen esan duguna, aleka jendea erori egiten da, ustuta jendea. 23 kilometro egiteko, 24 segundo eta laster dira RF-ko Muñoan, hirugarrenez. Ia, lasterketa mugitzen den Fermin, edo zer, oilategian zer pasatzen den. Ja. Ja, ze eskaintzen diguten, hemendik helmugara bitarteko tarte honetan, ze denek betzit iruditzen, elkarrekin sartu nahiko dutenik. Azken aldapan, azken kilometroan, urteko kilometrorik luzeenean, ala esaten dute ziklista askok, hauxe dela urteko kilometrorik luzeena. Fermin, Pogačarrek asirak kendu du jadanik, beraz, prest da borrokarako. Pogačar, aspaldi kendu du xira, eben epullekorrea. Zeben aldabiro orain atzean. Batu zerbait bizikletari. Reserv. Lezer, bai. Eta ez da probatzen ari da. Ez du ematen, Zulaturik ez dauka. Daramanik. Baina zerbait arraroa antzematen du. Hor ari da, sigisaga.
Egin zertxoa ustuta eramango du. Gurpila. Beno. Serio jartzen ari da gauza orain. Hogeita 3 segundo, iesaldiaren zat. Movistarko gizonak ere pasa dira burura. Movistarre sasoian Enrique Mas dauka, Alfontxo. Bai, baina gaur kilometro batzuk lehenago atzan geratu da Fermin. Ikusi du, atzan ari zela geratzen. Eta ez dakit, pa. Hoxe da. Eref. Eta ia. Sagarrandua zintzuten behira, guai jarri da buruan. Sarrera hontan. Atzera begira. Rosarner. Eta horrekak endu ditu. Soberan duzka beta horrekak. Inorreztu izango orain pixka batean aurretik. Tan dago Pogačar. Pogačarren bila dabil. Bila dabil, bai. Ambas Sevenant, beralboan. Ondo Rebendepul. Eta gertu dengo da Pogačar hor. Bai, Moskonen atzean. Hor da, bai. Alex egatzen segitzen du. Alex ez dago gaur. Yes. Garaipenaren jokoan sartzeko asmotan ez da Alex. Luxemburgo txapeldunare bai, ezkarraldetik, jenie. Van Sevenant. Jarri da Van Sevenant. Hortzarra prest da, ja maio zuria biztaratu du. Euriak euri. Eta Benepul bere gurpilean. Txalekoa kendu du. Maukak ere, kendu ditu. Dena sobran dauka orain. Mugarako gehi. Kilometro batzuk ari dire egiten hauek pelotoia gainean dutela. Beno, izango te da zuzeririk, hemen Alfontxo. Bakar bate piztuko te du. Oraingoz. Ez du ematen, Inork ez du ez zerregin. Mintzorik ez du egin inok, Zertxo ere ez. Ikusiko dugu. Ala Filip. Ala Filip. Alex, guztian bezala, atzean orain ere. Azken kilometrorako utziko dute ba. Ez dira, hori egintzaleak ez bata ez bestea, ez Pogačar ez Evenepoel, beste erabatera gauzkate ohituta. Baina, oraingoz bakea dago hor. Ondo lagunduta doa Pogačar. Bai, baitu beratzean bi eta aurra indartsuena berea. Bai. Sudal bakarrarekin, Evenepoel orentxeia Van Sevenantekin geratu da. Eref Muñoa. Eref Urrena Xeraf. Xeraf gainetik 5 kilometro terdi geratuko zaizkia eta amaitzeko Buiko Muñoa. Eta harrigarria, 3 norvegiar hauek,
Sekulako ari egin dute. diren lasterketa, zenbat kilometro daramatzaten, pelotoia gainean dutela ez dute amorerik eman nahi. Eta egun guztia elkarren ondoan ari dira egiten bestalde Pogačar eta Evenepoel. Egun guztia, irten direnetik. Hori Aramburu. Alex, Brabantse Gauzak Filsen dagoela. laugarren izan zen, joan zen igandean ez zuen amaitu, eta gaur atzean eta ikusten da ez dagoela lehiatzeko. Beno, daukana gorde ezara atorren iganderako. Multza handia. Bai, eta elmugarako, ja, Bai. 18 kilometro. Ez, esan duguna ez gaude horrela ohituta Pogačar eta Evenepoel diren Egin da. probetan. Baina, Bueno, orduaz oraingoz ez dakit. biak elkarren inguruan eta ez dute aparteko asmorik. Hemen Tibonez. Hemen Tibonez guratu eskilmose, ara? Eskapada egin du, aurreko gurpilean katiatu etzaionean zira. Bai. Ona izaten da hori aurreko gurpilean sartu eta muturroz aurrera zilipurdi osoa emateko. Bueno, lasai dugu gauza hemen. Ematen du gainera orainik ez dituzela harrapatu nahi, buruan doazenak. Hala, Filipe aurreratu da. Astanako Eskaroni ere bai, Xampusen ere hor da. Bai, eskaronik mina hartuta ibili da. Azken aldi hor da. honetan, da hor da, Metan denboraldi ona burutzen ari da zona, Eta hor nabarmentzen dena, edo nabarmentzen ari dena eskaroni da. Eta hoena benetan txapelak entzekoa da. Ez dute amore ematen, gainean izan dute pelotoia, ez dute Hauek- hankaltxa, hauek hor eurek jarraitzen dira. dute, bai, Harrituta izango dira, Alfontxo. Segurunik. Atzean zein diren jakin eta oraindik azaldu ez direnean, gertu izan da, inor mugitu ez dela ikusita, bai, harrituta behar dute eurek ere. Ez da inor mugitu, ez da imintzio txiki bat ere izan, oraingoz, multzo nagusi honetan. 205 kilometroko saioa goratu 11:30 hasita da proba. Bataz bestekoa 42,3koa. Temperaturak behera egin du, irteran 12 gradu izan dira, 9 gradu ari dira ematen orain. Egun guztia euripean. Iaz, Eskilmose hotzaz dardarka besotan hartuta eraman zuten auto barrura, hipotermia jota, Eskilmose gaur kankatiko hartuta erretiratu egin da. Marriz nizan ere, erdi itzaile baten kontra jota gero, Lejona, erori zen. Euskal Herriko itzulian ere erori egin zen. Mailabira bidean, azken kilometroetan. Sarri erortzen denetako bada, Eskilmose. Garaipen handia lortu zen igandean Amstelen. Garaipen ikusgarria lortu zuen. Podiumean zein izan zituen aldamenean ikusi besterik ez dago, Alfontxo. Argazki polita izango du, hor, betirako Fermin. Uste du baietz. Alban Evenepoel da Pogačar ditula, Eskuin ezker, Pogačar eta Evenepoel, bai. Koskatxo bat. Momentuz Pogačarrik nahi eran darama, lasterketa.
Ez dago mugimendurik. Pogačar eta Ebenepul biak esango nuke, Oraingoz, arazorik gabe, biak erne une oro, taldekidez gehiago da, une honetan Pogačar, Alaphilippek berak ere ia leku hartu du, hor buru-buruan, Julian Alaphilippe, lasterketa hirutan irabaztakoa da, hemen marka Alejandro Valverde dauka, Espainiarrak 5 aldiz irabazi zuen lasterketa hau. Valverdek hirutan kateatu zuen, Fletch Balon, Liège-Bastogne-Liège klasiko hundiarekin, 3 urtetan. Eta hauek hemen, ahalegin betean. Hauek ere gogoa izango dute, Ez dakit, ba? Ez dakit, ba? Horre, atzea begira gainan dute pelotoia, alako batean han kaltzatzen du bultzon nagusiak. Ia bertan da, pelotoia. Pelotoia deskuido ondia behar luke, Nahi gabe ere Bai. ubingora. 5 segundorekin ez doaz inora. Egun guzti aurrean eginda gainera. Talde buruak, oraingoz eguna gurpilean eginda doaz. Ez dago, jendea ezagutzen arrazan, Alfontxo. Gaurrez, Aramuro, aixe ikusten dugu, Pello, lehen hortzen. Multzo nagusiaren aurrekaldean ikusi dut hor. Lehen hortzen. Mira, tentuan dize geizan ari dira hauek, Da ez bada. Bai. Lebernes, Leknesun, Unuixako gizonak, Tobias Foss, Unuixakoak bezalaxe, Norvegiarra, Tobias Foss. Eta lehen aipatu dugu, Leknesunek Andaluzian eta azken agerraldia Parisin izan zuela, Tobias Fossek berak, bere azken agerraldia Parisin izakoak ditu. Laugarren etapan, ibili zen, azken kilometroetan, azken 50 kilometroetan, Joshua Tarralinekin, lasterketa buruan, eta gero biharamunean, antzeko mugimendu egin zuen, berriz ere atzetik aurrerakoa. Tobias Fossek hori egintzalea da, gaur ere antzeko zerbait egin du. Gaur helmugarako 80 kilometro falta zirela. Ailegatu da burura. Xeraf, Muñora bidean lasterketa. Xeraf, 7 kilometrora hasiko dira igotzen. Gaur jarraitzen dute buruan, hauek, 3 norvegiarrek, ez dute amore ematen, pelotoiak begi bizan ditu, baina ez ditu harrapatzen, 5 segundora gerturatzen da, adide batean ere gora egiten du berriz ere aldeak, eta benetan txapelak entzeko moduko lasterketa egiten ari dira 3 norvegiarrak. Leknesun, De Bersnes eta Tobias Foss. Lehen zenbairatu aipatu ditugu, Ardenetako trilogia honetan, orain horrena Gilbert izan zen, 3 urte berean kateatu zituena, aurten ere ez da horretan lanik izango, Eskimosek irabazi zuen igandean, Eskimosek jada ez da hemen, ez aldo ezer larrerik izango, datorren igandean Liège egiteko ez duen inolako utxirik eta ondorio larririk hor izan duen erorikoak. Bai, 3. erorikoa du aurten, Eskimosek, aipatu dugu, Paris izan eta itzulean ere erori dela urtean,
eta gaur hirugarrena izan du iaz hipotermiarekin lasterketa utzi beharren izan zen Danimarkarra gaur eroriko bategatik. Hor duzue pelotoia, Oilarren multzo nagusia, egun osoan horre izan dira buruan UAE, Soudal Quick-Step eta Lidl, eta markaketa estua egiten bata besteari Pogačar munduko txapelduna eta Remco Evenepoel olimpiar txapelduna. Oraino aginte makila hartu dute grupamakoek, Gregoire eta Guillaume Martin daukate apustu moduan. Ineosekoak ere aurreratzen ari dira, Axel Lorenz daukate. Ineosek hor presentzia izan du iesaldian Artem Schmidt gaztearekin, estatu batuetako gaztearekin eta Tobias Fosserekin, oraindik hor jarraitzen du norvegiarrak. Hor izketan ari dira. Eta benetan txalotzekoa da, batez ere Uno Isaren jarrera eta errendimendua beste behin ere. Aitzekeri gabekoa. Goratu, iaz lasterketa honetan Euskaltel Euskadi izan genuela, konbidatu bezala. Euskaltel Euskadi ez da urten, eta iaz izan zen, eta urten ez den bestea, Total Energy, talde frantziarra. Hortzadarra. Eta inguruan hemen urrekoloreko kaskoarekin Remco Evenepoel. Bere gurpilean Ben Hili. Eta Ineosko Axel Lorenz, ordoa baita, hoien inguruan. Horentxe gutxi geratzen zaila aldapa horazteko, Xeraf, Muñoa igotzen hasteko. 7 kilometrora hasiko da igoera. Eta hor, zua pizten den, zalapartarik izaten den, Fermin. Edo dena azken kilometrorako erabakita diren. Hoi bezala, Fermin. Oikuena hori izaten da, Urteko kilometro luzena esaten dute ziklistek. Uiko muñokoa izaten dutela. Hor markak, Alfonso, Alaphilippek eta Valverdek dauzkate markak. 2 minutu eta 51 segundo igoerarik azkarrena, bataz bestekoa, Muñozar horretan, 22 kilometro terdikoa. Azken kilometroan, 22 terdiko. Hori atara egin behar da, Abiadura. Hori ez da sinistekoa. Aldapa gora gainera, enduko amarreko pendizadune igora baten gainera. Lasterketa gogoratu, Euskaldun batek irabazizuela, Igor Astarloak 2003an, Euskaldun bat menderatuta, Aitor Rosa, Unai Etxebarria, antzen aurrean, Unai Etxebarriak ondo egiten zuen lasterketa hau, baita David Etxebarria berak ere. Urte batean, 2003an, elmugarak 100 kilometroa mugitu ziren, eta gehien irauntzutenak, egun hartan, Igor Astarloa eta Aitor Rosa izan ziren, biak sartu ziren, buruz buru, Uiko Muñoan eta Ermuarra nagusitu zen, Gipuzkoarra menderatuta. Ermuarrak, egun hartan, esan dugu, igoerako markak aipatu ditugu, 2 minutu eta 51 segundu, Igor Astarloak, esan bezala, 100 kilometro lasterketa buruan egin eta gero irabazi zuen urtean, 3 minutu eta 21 segundu behar izan zituen, azken kilometroa ateratzen. Hemen arazoak Israel taldeko Bennettek, George Bennett. Antzera Leserf ikusi dugu. Kitxo, Fermin. Orain bai. Xerabeko Muñoa, azken aurreko Muñoa. Eta buena bukatu da, Fermin. Hortxe, profila. Horreneko erdia amaitu horreko zati hori dauka, gogorra. Eta begira erritmoa ez dut zen. Ia. UAE, Fermin. Roxarner. Pogačar, Evenepoel. Bokelan ere hor da arkeako, Gili ere hor da, Paules ere hor da. Movistarko Formolo izango da, hor aurreratuena.
Felix Grossarner, austriarra. Ala Filipe hor da, bai, Movistarrekoa formolo da. Magnalti hor da. Ondo babestuta da Pogačar, Magnalti, Grossarner, Kristen. Ezkerraldetik, Benot, Bentulet. Pismakoak, orain eskubialdetik, goitik ikusita. Tibonez ere hor da, Aurreratu da, bai. Zati hau gogorra egiten da, oso gogorra egiten da zati hau. Laburra da, baina nahikoa jendea kurpidetik kanpora geratzeko. Labros geratu da. Ez dutzen ari da ez ua, orain. Ez dutzen ari da, bai. Jan Kristen ari da hor, puntutxoa jartzen. Jan Kristen itzulerako lasterketan da. Jan Kristen suitzar gaztea, Pogačar gainean du. Eta Pogačarra gainean du, Evenepoel egun guztia daramate elkarren ondoan. Sinadura kontrolen egin dute topo, elkarri egunon emateaz gainera, bosteko luzatu diote. Gilo Martan ere ondo ari da hor, Benot, ere ondo. Formolo, Movistarrekoa. Eta goztutu eman dion Jan Kristenek Pokelan, arkeakoa. Eskaintzarik etzaio faltako Bokelani. Hor. Yes. Magnus Sheffield hor da, Smith, Suitzako txapelduna. Iazko garailea, hor atzean ikusten da baita. Beno, Kristen ia astindu ematen nahi zaio, Alfontxo? Bai. Astintzen ari da Jan Kristen, atzera begiratu du. Esan dugu. Von Ardeš, klasikoan erori eta min hartuta erretiratu egintzen, eta hau du itzulerako lasterketa Jan Kristenek. Begira, zer eragin duen. Eta utizuen lasterketa, bai, ia, hausten ari da. Tibonez, zulua izteko zorian, ezinean. Eta ben Fismako Bentulet. Suitzar gaztea astindu hundi ari zaio ematen. Xerabeko muino honetan. Ja, gainean dira. Ba, azken muñoak emango du. Ia urtero bezala epaia. Uiko muñotzarrak. Esango digu. Zeientza den aurtengo ekitaldi hau. Bueno, den alde dauka, Pogačarrek, Fermin. Ben O'Connor, Jaikoko australiarra. Eta bera horren taldekidea, Filipo Zana. Pogačarrek, bai, ala esan liteke, buruz buru. Eszenategi honetan, Evenepoel baino, ara, pasatzera doa. Bai. Pogačar pasatzen ari da, Evenepoel ez du ustekabek hori nahi, eta jetxieran, ezpada bere gurpilan sartu nahi du Renko Evenepoelek, esaten ari nintzen bezala, eta gehienek ara diote, buruz burukoan, eszenategi honetan, Pogačar gehiago izan litekeela. Ematen du, bai. Orain arteko antzeko ailegaeretan itzuli handietan izan dira. Eta aixe, menderatu izan du Pogačarrak Evenepoel. Itzulietan hori, egun bakarreko klasikoetan, hau da, bakarra, antzeko amaiera duena, gaur ikusiko dugu. Zer itxura batean, elkarrekin izango dira, azken muinoan, Renko Evenepoel eta Tadej Pogačar. Tadej Pogačarrek lehiatu dituen egun bakarreko klasiko guztiak aurten podiumean amaitu ditu gogoratu, bi irabazi Estrade eta Flandria. Azken biak bigarren egin ditu. Paris-Roubaix, Amstel eta aurreneko monumentua Milano San Remo hirugarren horiek ditu.
aurten egin dituen klasikoan Pogačarrek, esan bezala denak podiumean, eta ze esango dugu Evenepolengatik, itzulerakoa Brabantse Fils izan zen, irabazi egin zuen joan zen igandean Amstelen podiumean amaitu zuen 3. postuan, Ben Hill sartu da. Eta Bokelan ere, hor sartu da aurrean. Arteakoa ere bai, hor da. Eta hor, xeraf jaitsi ostean, hor, bihurgune horretan erori da lehen, bigarren pasera horretan Eskilmose. Aurrena, desal erori da, iesalean zijoala eta gero atzetik, Eskilmose eta Eskilmosek beste zenbait bota ditu. Brando Magnalti. Lan itzela egiten ari da Magnalti gaur, Talde ari da, lan bikaina egiten. Jan Kristen gaztea bera ere, pentsa, aurreneko lasterketa, denbora luzean eta zenolako maila ari den ematen. Hor, grupamak zulo itxine du, baina ez du lortzen, Orduaz, Magtan eta Gregoar. Leni Martinez ere aurren dabil. Barengo aurreratuna, Leni Martinez, hor ikusten da. Menatzean nor dagen da hau. Isma hainbestean, nor dagen, horrezkari da, aurrerago, Tis Benoat aurrerago. Eta buitrago lehor da, edo? Ez Leni Martinez. Leni, aurreratuena Leni da bai. Baina uste buitrago lehor da bilela, Eta Pello ere bai, lehen Pello hortzen. Buitrago orain irrigitan eskubialdean, hemen ezkerraldetik, aurrera egiten ari dena. Ineos ere bilagunekin da, Sheffieldekin eta beste Axel Orange izango da. Pizkok hor da. Tibones ere aurrera egiten ari da. Baizarrazeko da aldapazarra. Bai, ez da orain txasko geratzen. Aldapa gora, azken muinoan sartu eta zirte dozart. Gibela botatzeko. Brando Magnalti gidari dutela, hemen da talde nagusia. Ez da mugimendu bakar bat ere izan talde honetan, eta hori harritzekoa da, kontuan izan da Pogačar eta Evenepoel hor dabiltzala. Beno. Pogačar 2023an irabaztakoa da, Eskilmose izan zen bigarren, Euskaldun bat 3. Mikel Landa. Hauxe da ui herria. Horre eskubita bingo dute eta horre hasiko da herri pasarra. Horre hasiko da urteko kilometroi luzena. Smith, Suitzako txapelduna irudietan ezkerraldetik, Van Sevenenten gurpilean aurrera egiten. Jan Kristen berriz ere aurrera pasatzen ari da. Ia. Bueno, Jan Kristen jarri da buruan, honek balio du. Ia, zen nagusitzen den. Hortza zida festa. Hasi da igoera. Azken igoera. Jan Kristen, Pogačar, Evenepoel, Bokelan, Pidcock, Hilly, Tibones, Smith. Hilly aurrera ari da egiten, aurreratu egin nahi du Ben Hillyk. Haze lan ari den egiten Jan Kristen. Haze lan ari den egiten berrarpeneko lasterketan suitzar gaztea. Gregoar, frantzes lehiako aurreratuena, pitin bat atzerago Guillaume Martin. Jan Kristen, Hilly du aurrera. Hilly aurreratu nahi du. Pogačar ere gurpila sartzeko asmotan. Gurpila sartzeko nahi gabe. Xerita, Ixedoa. Evenepoel bera ere xerita orantxe zutik, Evenepoel. Ja, ez dutzen ari da Pogačar. Ez dutzen ari da Pogačar eta badoa tartxatxari da egiten Evenepoelek ezin dio erantzun. Aixedoa Pogačar. Toadei Pogačar, honen bestez bigarren ez irabaztear dugu. Aixe egin du aurrera, ontxe jarri da zutik.
Gili bigarren posturako, Bokelan hirugarrenerako Ebenepul, urrena Leni Martinez, Pitcock, hemen da, Hortzadar Maiotarekin, hemen da Tadej Pogačar, 80. hamarka ezkero, Tour garailerik ez da hemen irabazle izan, Pogačar berriz ere. Bigarren hartuko du. 2023an bezalaxe, eta Hortzadar Maiotarekin orain urren Alaphilippek irabazi zuen lasterketa hau. Eta horra Bokelan ere, bikain, beste behin. Ebenepul ezinan, Alfontxo. Ezinan, bai, hori espero gendu, ez da berearentzat aldapa hau, Ez hau Sinparta asko behar da hemen. Bai. Eta urrutitik jo du, Igoeran urrutitik, ez du itxaban azken 200 metrotara, 300 metrotara. Demoraldiko 6. garaipena lortzear. Eta beste behin. Bokelan, bigarren posturako, beste behin podiumean. Iaz ere bigarren izan zen, Kevin Bokelan. Hemen da Pogačar, Aixe. Aixe menderatu ditu denak azken igoera honetan. Tadej Pogačarrek joan zen igandean mugimendu goiztiarra egin zuen gaur dena azkenerako utzi du. Eta hemen da Hortzadar Maillota garaile. Bokelan eta Pitcock, 3. posturako. Leni Martinez 4. Gili 5. Tibones 6. Buitrago 7. Gregoire, aurretik Gregoire. Ebenepul, nesen atzetik sartu da. Guillaume Martin, Thies Benoit, Jan Christen. Beno, 6. garaipena, Pogačarrek, Alfontxo, eta UAEk. Beste bat gehiago. Fermin benetan. Beste bat gehiago. Haze denbora. Iazkoa hobetzen ari da, Iazko emaitzak. 31. gaur. UAEk 31. garaipena du gaur. Iazkoa hobetzen ari da, UAE Fermin. Eta gizon honek, egun bakarreko klasiko guztiak podiumean. Eta 3. garaipena klasikoa. Estrade Bianche Flandria eta Fresh Ballon. Ordu Jan Christen gaztea. Bai, gaurre nahiran irabazi du. Lasterketa berek nahi zuten bezala eraman dute. Azken igoeran erabaki da. Eta hor, ez dauka parekorik Pogačarrek. Hora, Magnalti. Eskertzen ari zaia, duten lana. Alex Carrera, Horrezkaria. Ikaragarria da gizon hau. Eta datorren igandean ere, Erne, bai. Beste erabateko datorren igandean, bai, bukaera ez dute aldapa gora. Gaur baino 300 kilometro gehiagoko saioa dute igandean. Ebenepul... Oso beti gildu, Ebenepul estuarerio izan gaur. Tadej Pogačarrek. Oso beti gildu, eserita jodu, Eserita, bai. Aurrekoan nola utizuen Alaphilippe, eserita. Ematen zuen zer etzela egiten ari eta lehartuta utizuen Julian Alaphilippe, antzeko zerbait egin du hemen. Eserita, eta zulea eta hortxe jarri da zutik. Aurreneko hortxe jarri da zutik. Bigarrenez, garaile, Fresh Ballonen, Tadej Pogačar. Ez du aurkaririk izan. Ez du izan. Neurriko aurkaririk ez du izan. Ez dinork ez dutu hemen igoera honetan. Hemen hankaltzara zetorren, ja. Podiumerako onda lehia estua. Bokelan, Pitcock, Leni Martinez, Gili, hau denak elkarre gaina sartu dira. Bokelan iaz bezala urten ere bigarren. Bikain. Bokelan. Gili 5. Gregoire 6. Gira, nolako aurpegia, bizaia. Aurpegia, bai. Euria eta hotza. Bai. Aurpegia zita bezala dauka. Bai. Zate, igandeko arantzak endu du. Tadej Pogačarrek. Hemen erakutsiko digute sailkapena.
Pogačar, bigarren bokalan 10 segundora Mavira Pizkok, laugarrena Lenny Martinez izan da, bosgarren tokian Ben Hill sartu da, 6garren Buitrago, 7garren Gregoire, 8garren Tibones, 9garren sartu da Evenepoel, eta 10garrena Mauro Schmid, Jaikoko Suitzako txapelduna izan da. Gogoratu bestalde, gaur Alpetako turrean, Marko Frigok irabazi dura etapa, alde egin da. 30 kilometrotik gora egin ditu, bakarrik Israelgo italiarrak, saikapenean ez da aldaketarik. Atzo etapa irabazi eta maiota jantzi zuen Storer australiarra da lider, Alpetako turrean. Ardenetako horrenekoa Skilmosenentzat izan zen, bigarrena Pogačarrentzat. Eta Pogačar da hemen Ardenetan, bietan, oraingoz podiumen sartu den bakarra. Skilmose minarta erretiratu da, Evenepoel podiumetik kanpora geratu da. Flash balonen. Azkenean urteroko gidoia bete da, Fermin. Azken igoerak eman du epaia. Eta Evenepoelek datorren igan irabaziko balu, Flash eta Lies kateatuko balitu garaipenarekin, Valverderen marka berdinduko luke, 2017an egin zuen azkenekoz, Alejandro Valverde Espainiarrak. Flash eta Lies urte berean irabazi, 3 urtetan lortu zuen gauza bera. Alejandro Valverde 2006an, Cas de Parny, Lies Balears taldearekin zela, aurrenekoz, Flash eta gero Lies irabazi, horrena Movistarrekin 2015an eta 2017an azkenekoz. Movistarrekin Alejandro Valverdek hori egiteko bidean da, gizon hau marka guztiak hausten ari denez. Hor izan dezake hurrengo tartetxoa. Flash eta Lies garaipenarekin kateatzekoa alegia Pogačarrek. Pogačarrek eta UAEk bide batez. Hori orain urren egin zuen taldeak Quick Step izan zen, 2 lagunekin ordea egin zuen Quick Stepek, 2 hauek irabazi. Ala Filipekin irabazi zuen 2018an. Lasterketa hau eta Lies urte berean Bob Jungelsekin. Gure ikurrak, uiko muñotzarro horretan, Alfontxo. Bai, ia gureak ordea ez dira saldu. Ez dira saldu ez. Saldu, aurreko multzuan ez da sartu, Alex ere ikusi dugu. Geratzen ari zela, beste Xaber Mikel Azparrentzan. 3. partaidea, eta hemen urteroko irudia. Bai, itxas txakurrak. Eta itxas zakorrak hor izango dira. Hor dira, Fermin. Bai, hemen dira. Hau urteroko irudia da. Lasterketa bukatuta. Uinguruko parkea erakusten digute. Dena esaten du, Pogačarren bizaiak. Aurpegiak ezagundu gaurko giroa nolakoa izan den Pogačarri begiratu. Jan Kristen zabian zen, Fermin. Lan itzela egin du. Handia egin du. Bai, hoxe. Lan handia eta noiz egin duen gainera, Alfontxo, azken kilometroan sartuta. Azken kilometroan buruan jarrita, aritu da, suitzar gaztea. Eta martxo hasiera ezkerozti lehiatu gabe zen. Ardez, klasikoan erori eta lupazta gautsita, erretiratu baitzen. Martxoaren hasieran. Baitzulerako lasterketan maila eman du. Iazkaitu harritzen, itzulerako lasterketan. Gaur egun ez. Jendeak maila ematea. Laster izango dugu podiuma. Izango dira, Pogačar, Bokelan eta Pizkok. Garaile genituen irteeran, errepikatu egin du hemen batek. Lehen irabazta zen Pogačar, bestez bi garaipen lortutakoen multzora pasada
Tadej Pogačar. Badira batzuk, bai. bitan iraztakoak, eta bitan eta hirutan, eta gehiagotan. Bai, hirukin hor dira. David Rebellin, Alaphilippe, Moreno Argentin, Eddy Merckx eta Marcel Kint. Birekin, Ferdi Kubler, Stan Ockers, Rick Van Steenbergen, Andre Dieriks, Bernard Hinault, Clocric Leon, eta orain urrena bi irabaztakoa, Logan Jalabert izan zen. 85 eta 87an. Aurreko mendean alegia. Irabazi zituen Logan Jalabertek, geroztik. Birekin ez da inor. Geroztik, irurekin Alaphilippe eta bostekin. Palmaresean urrezko izkiez ageri den Alejandro Valverde. Bost ekitaldi. Irabazi zituen Alejandro Valverdek. Eta horreguneko irudiak. Zortziko bat izan dugu buruan. Pero Stephen Gulian ziazko irabazlea gaur ez dugu ikusile egin. Atzealden ikusi dugu, gero multzo nagusira gerturatu da, baina aldapora ziorduko geratu da jokoz kanpo. Sudalek lanako gotik egin du, ondo egin du, eta hemen erorikoa, iesaldian zela, desala, Wagnerrekoa. Eta berrugune horretan, hemen Eskilmose hor buru-buruan erori da, eta atzetik zituen zenbait hankaz gora joan dira, freno ikutzean, beste Van Wilder, Eskilmose hor zanbuka, zanbulu ibili da, horrekari eutxi ezin da, hartu den kolpearekin ez dakit, erdiz zorabiatuta edo zaigeratu den Danimarkarra. Eta bezken igoera, eta hor txarrin aldaketa, xerita, hortzak estututa. Ebenepoleak ez du indarrik izan, erantzuteko indarrik ez du izan Renko Ebenepoleak. Hemen da, Orzabal Maiota. Bigarrenez, Uiko Muñoan Gerelle. Meix Ibaia. Podium atzeratzen ari da. Bai. Aldatzen ibiliko dira parmi. Jantziak aldatzen da. Ampura luzatu ingo zan kontua. Beste, garaipen bat gehiago, uarentzat. Oita maika, dara matzala, Oita maika, apirilean oita maikarekin dago ua, Zezanote da, ustaile inguru horretan. Bai, hoxe. Horrela segitzen bagute. Eta oita maika garaipen da hainbat txerrindularekin, Fermin? Bai, askorekin. Sei ditu, hainbeste? Sei. Badira batzuk, baina oita maikatik sei. Hainbeste ez dela. Almirak lau dara matza, adibidez, Fermin. Eta beste lau Ayusok. Ziklez asko eta asko lanerako eta gero irabazteko ere badaude, Bai, eta talde nagusian lekurik ez duten batzuk ari dira irabazten, esaterako abrutzoetan horri biri dira, Ibo Oliveira, bera.
Kopio hartalin jai bain ibili zen. Bai. Gero Milano Torino del Toro irabazi du aurten. Bai, eta gero Morgado. Bai. Hemen ikusi dugu Jan Kristen bera ere ikusi genuen, Mallorcan, Kalbia trofeoan. Ez jende askorekin. Bai. Darama kopuru handia hauek. Eta bigarren urtez jarraian, Kevin Bokelan. Azterketa honi gustu hartzen ari zaio Bokelan. Bai. Herria, Frantziako turra abiatu izan da. Demeina gehiagoetan, Uitik, terak izan ditu. Elmugak ere bai, Muñoan bertan, zerak, Purito irabazi zuen 2015ean. Ueren garipenak aipatu ditugu, 31 daramatzala, bigarrenak Lidelek 15, erdia. Bai. Alde nabarmena, hirugarrena Zeudalda 12rekin, baita Bize baik ere. Beraz, demoraldi aparta burutzen ari da momentuz. UAE. Emanaldian hasieran izen batzuk aipatu ditugu. Lasterketan ez ditugu asko ikusi esaterako Blackmore, Alfontso aurreko eta ondo ibiliten gizona, eta orain harina ikusten, aurreneko 14 sartu da. Joseph Blackmore, Britaniarra. Fangils ere ez du ikusi, Fermin. Ez, Fangils ez da... Tiaz polimian sartu zen, da... Ez aurreko multzoan ez da sartu, Fangils. Hor baera, 43garren, noantxanin ez ikusten, minutu eta 35 segundora. Alex Aramburu, 46garren. Minutu eta 49ra, Hirschi 49garren. Pello, 57garren, 2 minutu eta 33ra. Hazerli, aipatu dugu. Hazerli Parisko Joko Olimpikoetan brontzea irabazi zuen mendi bizikletan. Hemen ez da saldu ere egin. Leni Martinez bai, debutaria azaldu da, Tibones zer esanik ez, aurreneko 10etan, batazin bestea. Leni 4garren eta Tibones 8garren. Ez da, arazoren bat dagoen edo. Zer duten, podiumarekin ez hasteko. Uiko Muñoa ezaguna, esango nuke, dagoen Muñorik ezagunen hau izango dela. Bai. Larredut eta hauek ere oso ezagunak dira, baina Uiko horma... Klasiko hau Muñonek egiten da, Fontxo. Klasiko hau Muño da. Eta Muño hau ikustera gainera, gehiagotan aipatu izan dugu, milak eta milaka lagun etortzen dira urtean zehar, zikloturistak, bereziki. Estatu Batuetatik, Australiatik, Europako herrialde gehienetatik, jende etortzen da urtean zehar inguru honetara, bereziki Larredut eta Muño hau bertatik bertara probatzera. Ea Pogačar ze kontatzen duen. Tadej Pogačar, congratulations, what a symbol. You attacked in this corner, what we call the Claude Quequillon corner, and you win. What's the feeling? Yeah, I mean, really great feeling to win again here on this tough final. Beautiful climb, but as a cyclist you don't like it so much. And today was also the weather not the best, so it was really tough race, and to pull it off with a win is it means a lot.
Yes, how did you manage this race? And is it a sign to show this win? Is it a sign to show that you are here and ready for Sunday? Yeah, of course.